Paldiko obsesio bat eramandu kongresura, hobekuntzaren laugarren disposizio iragankorra desagerraraztea, Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoan integratzeko bide bat planteatzen duena, aukera real gisa inoiz aztertu ez dena, eta bere garaian Euskal Lurralde Batasunaren haustura arintzeko diseinatu zena, independentziaren gorakadaren beldur da alderdia. Laugarren iragankorra hau bere garaian amu moduko baten gisa sartu zen Euskal Lurralde Batasunaren hausturari eta horrek herritarrengan eragiten zuen gaitzespenari aurre egiteko. Ordutik ona ez da inoiz benetako aukera gisa aztertu. Nafarroa provintzia bakarreko autonomia gisa defendatzen duten indarrik zalantzan jartzen dutelako eta gainerako entzat, Nafarroa gainerako herrialden aurrean subsidiarotasun egoeran jartzen du. Klausula kalaber sakoneko errealitatea aldabikatu zuen. Hobekuntza ez zela Nafarroako herritarren berrespenaren mende jarri, gainerako estatutu autonomikoekin gertatu bezala, gehiengoz atzera botako zuten beldurrez. Baina zergatik orain iratzarri, Kristina Ibarrola buruak prentsaurrekoan azaldu duenez, azken 48 urteetan 3 erreforma konstituzional egon dira, eta UPNek beti nahi izan du orain formalizatzen duena, baina aurrekoetan gai horrek ez duen gehiagizko tokirik, eta orain bai. Gaiare muinera joan da, onartu du Euskal Independentismoa azten ari dela, erkidego horretan bigarren indar bihurtu arte, eta ezker independentistak Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoarekin batzea eta Euskal Errepublika sortzea aldarrikatzen duen une batean. Izan ere, anexio terminoa ez da ezker independentistaren argumentarioan sartzen, ez da EAJarenean ere. Eta errentarian salatutako eraso euskarofoboak erreakzioak ekarri ditu eragile desberdinen partetik. Elak adierazi duenez, hizkuntza eskubideen aurka antolatutako kanpaina oso larria da salatu du euskal komunitateak gure hizkuntza eskubideak urratu dituzten epai ugari jasan dituela azken urteotan eta epai horien jatorrian zeuden demanda askotan ez zegoela haiek bultzatzeko interes legitimorik zuen inor. Sindikatuako hartarazi du era berean plataforma horren atzean sindikatu euskarofoboak daudela, Comisiones Obrerasi erreferentzia eginez. Labek adierazi duenez, eragile batzuk langileen erabilera interesatu egiten ari dira administrazioaren euskalduntzea oztopatzeko, dozenaka eskari horien atzean interesatzerako daudela gaineratu du. Hasi zuzenean beren izenan demanda judiziala jartzen dituzten sindikatuetatik edo zitalagoa dena normanakoen atzean ezkutatuta giroa elikatzen duten komunikabideetatik eta horren aldeko diskurtsotik eta euskararen aurkako erasoari estaldura eta bermen politiko instituzional juridikoa ematen dioten alderdietaraino. Josu Aziria orain egiaztatu da geratu dela no antolatuta zegoela. Hala, gainerako alderdi eta eragile ideia egin die salaketarekin bat egin eta larritasun handiko gertakarion aurrean jarrera har dezaten. Eta hori izpide ipar Euskal Herriagoaz, Euskararen geroan elkarteak salatu du Euskara brebetako ebaluazio jarraitutik desagertu dela, era berean jadanik Euskara zuzenduak izan diren basoko proba batzuetan hizkuntza eragoztea gaitzetsi du, hala nola ahozko handian edo matematikan. Azterketak Euskaraz egiteko zailtasunak zeresan handia ematen ari dira ipar Euskal Herrian beste behin ere, hain justu ikasturte honetan lehen aldiz egin den 16 eta 17 urteko gazteen matematika proba frantsesez soilik egin ahalko dela dirudi. Eduard Jeffrey hezkuntza ministroak zehaskari jakinarazi dionez. Hori salatzeko Ipar Euskal Herriko Ikastolen Federazioak manifestazioa egin zuen urtarrilean eta azterketa berria euskaraz egin ahal izateko dinamikan sartua da geroztik. Honekin batera, sail elebiduneko irakaslek ere bat egin dute alderriarekin eta euskara geroan elkarteak euskarak brebetan eta basoan lekuak galdu duela salatu du. Izan ere, oroitarazi du orain arte bertako hizkuntza bi eratan kontuan hartuta zela eskolako proban, kontrol jarraituaren bidez eta ahozko probaren bidez. Orain ebaluazio jarrituko 12 ikasgai sartzen baldin badira ere brebetako batez bestekoan. Euskara ez da horietako bat. Eta oraingo 162 hautagaik erantzun diote baterak osaturiko galdetegiari, erakunde bilakaerari dagokionez 2026 eta 2032 agintaldia erabakigarria izan daiteke. Horretarako baterak auziari buruzko kontsulta egin die herriko bozetako hautagaiei. 4 bilkura publikoren ostean hautagai eta herritarrekin zuzenean hitz egiteko aukera izan dutela nabarmendu dute. Zehazki 3 lurraldetako herritarren 162 euskal hirigune elkargotik abiatuta ahalmen handiagoak lituzken erakunde batera igarotzeko bilakaera horren alde agertzen dela, oroitarazi dute. Bildutako erantzun kopuruarengatik eta hauteskunde kanpainan bere ekimenari eginiko harrerarengatik kontenta agertu da batera, hala eta guztiz ere oroitarazi du kanpaina bukaera arte erantzunak bidaltzeko aukera dagoela.
Eta nazioartean energiaren merkatuan egon daitezkeen gora berak bultzatuta Donald Trumpek Irango gerraren amaiera aurre ikusi du. Bestelako ikuspuntua du Benjamin Netanyahuk, gerra ez dela amaitu baieztatu du. Estatu Batuarrek baieztatu dute Irango erasotzeko almena murriztu egin dutela eta hori agerikoa dela azken 24 orduetan jaurti dituen misil kopuruan. Ameriketako Estatu Batuetako estatu nagusiko buruak baieztatu du posizio indartsuen daudela, baina ez du baieztatu noiz amaituko den gerra. This is not a single overnight operation. The military objectives that CENTCOM and the Joint Force have been tasked with will take some time to achieve. Donald Trumpek berak gaztelenean baieztatu zuen hala ere arago joatea erabaki dute. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But the big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. Guztiz bestelako erantzuna eman du Pete Hegseth gerra idazkariak, bere ustetan abia puntuan besterik ez daude, baina azken hitza Trumpek izango du. And from the beginning, from this podium, we haven't stated how long it will take. Our will is endless. Ultimately, the president gets to determine the end state of those objectives. Al Jazeera edabideak baieztatu duenez, Steve Witkoff Trumpen ekialde hurbileko bidali bereziak gerra amaitzeko data proposatu dioterani, baina honek ez du erantzunik jaso bueltan. Eta jo puntuan den Ursula von der Leyenek energia nuklearra babesteko 200 milioi euroko diru laguntzak aurre ikusi ditu. Energia mota honetatik urrundu izana akats estrategikoa dela baieztatu du. Alemaniako hautetsi kontserbadorearen ustetan erreaktore modular txikiak jarri behar dira martxan. Horretarako 200 milioi euroko diru laguntzak aurre ikusi ditu. Enpresa pribatuek nuklearretan inbertitzeko interesa mantendu dezaden. Testu inguru honetan von der Leyenek pareko jarri ditu energia berriztagarriak eta nuklearra. Azken hauek gastu publiko handia behar badu ere. Goizeko 7:29, goizeko 7:30 emateko 30 segunduren faltan, ez dugu aparteko gertaerarik nabarmentzeko Euskal Errepideetan, lasaitasuna uneotan, 8:00 jarraituko dugu albistearekin informazioaren aria bat saioan. Informazioaren aria. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak konpainia txinatarrarekin bateriak eta energia biltegiratzeko sistemak fabrikatzen punta-puntakoa den konpainia txinatarrarekin trantsizio energetikoan funtsezkoa den esparrua, berriztagarrien ekoitzitako energia kortetzeko aukera ematen baitu ondoren aprobetxatzeko. Asiako konpainiak Sodena Nafarroko enpresa publikoarekin batera 400 milioi euro inbertitu nahi ditu, oraindik zehaztu gabeko Nafarroko toki batean kokatuko den lantegian, eta atzo ziurtatu zutenez 750 pertsona ingururi emango die lana hasiera batean eta 1000 iritsi ahal izango da bigarren fase batean. Iragarpena orain gauzatu egin behar da eta une horretara arte zur jokatu behar. Denak espero den ikasturtea jarraitzen badu, albiste positiboa izango da. Lehenik eta behin, ziurgabetasun handiko testuinguru global batean sortuko lirateken industria enpleguen kopuruagatik. Eta bigarrenik, trantsizio energetikorako funtsezkoaren den sektore produktibo batean egingo lukeelako euskal ekonomian eta globalean oroar agindu ekologikotzat hartu behar dena. Nola nahi ere, baikortasunak ez lituzke prebentzio batzuk lainotu behar. Adibidez, konpainiak laguntza publikoak jasoko baditu, epeluzeko inbertsioekin duen konpromisoa blindatu behar da, eta era berean bultzada publikoa tokiko enpresetara ere iritsi behar da, beste eskala batzuetan bada ere, sektorean urteak daramatzatelako lanean. Azkenik, erabiliko diren gai kritikoen jatorriari buruzko galderak ere egokiak dira momentu honetan. Nafarroako gobernuko kideek adierazitako pozaz gain, nabarmentzekoa da lakuaren erreakzioa iaz iragarri baitzuen konpainia berarekin negoziatzen ari
ari zela lantegia Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan jar zezakeen saiatzeko. Agenda unionista jarraitzetik eta boladandakoen probintzialismoa bultzatetik urrun, Imanol Pradales lehendakariak kiroltasunez hartu du albistea. Gogoratu du inbertsioa Europako beste edozein tokitan egin zitekeela eta poztu eginda azkenean Nafarroan egingo duelako. Herrialderentzat albiste ona dela esanez. Eskerrak eman nahi dizu herrian ipegia izateak. Eta entzun ostean, gure inguruko prentsak gaur dazkarren azalei begirada emateko unea iritsi zaigu. Eta etxetik hasiko gara egunero egiten dugun bezala. Garak gaur dakarren lerroburua Itiumek 1000 lanpostu sortzea. Aurre ikusten du bere Nafarroako plantan da. Irudian Miguel Castelsagri da atzo eman zioten Monzon Ganuza sariaren jasoketan. Berriak berriz lasaile ez dago prest ezkiagaren sexu abusuei buruzko gaitzespenik egiteko da titularra. Argazkian Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria ageri da atzo Maria Txibite Nafarroako gobernuburuari aginte makilen ematen ari zaiola. Deiak berriz Pradales eta Txibitek polemikei erantzuten diete batasuna eta koordinazioarekin da gaurko lerroburua. Azalean nabarmendutako irudian aita bat ageri da bere seme-alabei janaria eskutan ematen eskola jantokietako grebaren arira. Notiziaz de Gipuzkoa gaurkoan dakarren albiste nagusia honakoa da. Donostia mundialeko sede izateko aukera ahultzen ari da. Argazkian Euskadi Surfari elkarteko 2 voluntario ageri dira bigarren eskuko produktua sortzeko neopreno bat heltzen. Diario de Noticiasek sexu violentziaren biktimen erdia Nafarroan adin txikikoak dira du albiste nagusi. Irudian Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria eta Maria Txibite Nafarroako presidentea ageri dira atzo egin zen agerraldian. Bestalde, Diario de Navarrak gaur dakarren lerroburua gobernu foralak errenta bermatuaren gaineko kontrola indartuko du da titularra. Azaleko irudian Irango erreskate taldeak ageri dira Teranen suntsitutako eraikin batean. El Correon fiskaltzak 3 langile ikertzen ari da ume txikiak maltratatzeagatik Getxoko aur eskola batean. Argazkian Tubos Reunidoseko zuten jendetsuan. Azkenik Diario Baskok padroian merkatu ilegalak Gipuzkoara luzatzen da eta 300 euroko izuk ditu zigor. Dakar lerroburu irudia gasa da mantxentibagia onuzeko txerra arkoin. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5 Naiz Irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Piztu irratia, entzun Naiz Irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 90.11.5. Donosti aldea, 93.8.
Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Bidai berri zera urrugalkunez nire buruen ez da neza txutalden zien jotza maneta ella zirtetie bueltan nauenien akorda zaitzez berriro nauela txuzen Agur berri baten bihotz hausi bat bueltan nauenien akorda zaitzez berriro nauela zeuga zemen Kanto entruztean goizeko zozio gutxi aurritxo bat pasatxo gaurkoan, baina itxitzegu edia dako unea, eta dako gurean ditugu ere, Egoi Belategi eta Oñaz Aizpuru, egunon. Egunon, kaixo, egunon. Nik dudan ohitura txarra hau kendu dut, ondo agurtu zaituztet, baina orain bai emango diogu aukera Ikerri bere kantua aurkezteko gaur audio bidez bidali digula, begia batzutan azten zaitela eta gero bronka botatzen dut bestela. Beraz, lasai. jarriko dugu. Bronka botatzen baizu maite zaitula da. Bueno, eskertzen dago. Berak esatu duen arte ez, baina bai, itzeko dugu bestia eta gero egingo dugu tertulia aurrera, Joar, mesedez. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, bueno, aste honetan ni gaurko honetan ekarriko dizuetan proposamena, hilabete honetan beste bat saioak egiten ari den June Miauen bertsio bat da, Aizea kantuarena. Bueno, hemen ja entzun dugu. Ez dakit arte honetan ere ez dute dugun entzun, baina ez gogorak errena izan dut azkenean, beste bat saioak egiten dituzten nahi, txalo, jo behartzai, Hemen, gurean, beren kantu kutxunak, beren eraginak, eta, bueno, beren proiektuak ezagutarazten dizkigutelako, astebururo, eta guk, horri, txalo, egin behar dugu.
horregatik proposamenen artean, hilabete honetan, June Miau irindarra dugunez, haizea, haren kantua, ekarri nahi izan dut, Kentzazpi taldearen bertsioa, ea gogoko duzuen, ondo izan, gero arte! Egiten duzu Ta momentu baten galduta bakarrik gustuta uzten nauzu Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan Baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean bertxio berri bat, zegitzi duzu, Beste honen zenbat bertxe egin jazuneko urtetan. Bai. Eta etorriko dira gehiago, Bai. Pare bat dozena gutxien ez dago dira ziurrenik, baina... Ikerren iradokizuna, eta helduko diogu gaurko gaiei, ezta? Ez dakit, Toñat, zu baduzun zerbait eskuartean? Bai, nik komentatzeko gai bat zen, eta, uste dut, eragiten digula egunerakoan, gerrataz, ez? Gerrataz informatzeko medio, ez, batez, Piskat zaila egiten zetelako nahi nortzia, ez? Iristen zaizkigun teletipo eta askotan, ez? Nahi izaten zulako Irango gerrataz informatu beste modu batea eta ez delako bat erresa izaten, ez? Edabide batzu jakin batzuetatik dator informazioa eta gero ikusi ditugu azken orduetan Fox News atzo ikusten zuzeneko batian nola esaten zuen eta uste Espainiako kate bat zela, ez? Sare sozialetan esanaz nola zentsurak, Israeleko zentsurak Iranek erasotzen dituenean eta erekin militar bat edo estatuaren baldin bada ezin dutela imagen irudi horiek zabaldu eta horrelako gauzak esaten zituzten edo sirena hotsak entzuten dien momentuan ja kamarak ezin dutela grabatu delako gauzak, ez? Eta pixka bat ze zaila den herritar batentzat lehen eskuko informazioa izatea eta gehiago ez gaur egongo manipulazio eta informazio interesatu edon momentuan. Bai, begia esan, uste dut bete-betean gakoan jo duzula, oinatz, esango nuke gaur ez inoiz baino zailago informazioa batkongran eta joara inoiz horrezturriago ditu, baina gero zetan manipulazio gehiago ez dituzun daria oinatz esango nuke Mark Campbellak reudala RV gaur egun Jerusalemen duen edo duen zera kostxako nekonek ari da uste dut berak gainera ordezkatu duela Almudena Ariza gaur egun dagona Kolombia, Almudena Ariza esan daiteke bere kabuzioan zala, baina dagoeneko izugarrizko presioa jasaten ari izan besterik gabe, Gazaren inguruan egindako koberturagatik eta ez da gauza bat esango dugu oso palestinarren aldekoa edo. Beitu, hori esatu za, zein zaila den iturri ofizialitatik informatzea teletipoak aipatu dituzu, agentzi handietan askotan, eta ziur asko baita Israelen eta estatu batuetan dagoen, ze badago zentsura informatibo bat, aitzakia militarrari lotuta, zein zaila den iturri ofizialitatik, baina gaur egun ere, zeinen zaila den sare sozialetan ere zerbait topatzea beitu duela bi aste gerra ulertu zenean bani nengoen lanean. Eta orduan, saiatu nintzen tarteka baita ere, Irango edabidetan zerbait ikusten edo, baina karo, bertako izan gabe zaila jakitea zer den ofiziala eta zer ez. Kontua da, ordutikan ari naizela baita bi aletatik, baina propaganda ikaragarri pila bat jasotzen egunero sare sozialetan, Twitterren, Instagramen, ez dakizte Twitter, hori delako lanerako erabiltzen duguna, askotan kortak eta barateratzeko, eta horixe, propaganda, baina adibidez atzo, Iranek bere misil hipersonikoa probatu du, Tel Aviven 500 misil erori dia, ez dakizzer, edo kontrara, ez dakizzer, estatu batuetako soldaduak, jada, Teheranea sartzen gaidia, misio sekretu batean, oso zaila dala, Iranen soilik ez, Ukrainara begiratzen jartzen baldin bagara, inork ez dakiz zer gertatzen ari den Ukrainan. Eta ikaragarria da gero saretan sartuta ikusten dituzula
jada ez zela bideo tradizionalak. Jendearen bideoak, eta horrela egotzen dituztela ere, gero ere zaila dela jakitea nondik nolakoa den, gero askotan Ukrainako gatazkan adibidez asko ikusi zen hasiera batean bideo asko ateratzen zirela, eta gero verifikadore askoak esaten zuten, zirela bideoak 2000 eta masi baino aurrekoak ere, azkenean gaur egun ere saturazio horrekin, hainbeste iturrirekin, nik uste ere interes bat badagoela, azkenean hainbeste eduki sortzeko, hainbeste propaganda sortzeko, benetan ez dugulako, oso zaila dela inor benetan jakitea zer dagoen benetan atzean da. Bueno, beste gerra eremu bada, ez? Adibidez horren aipatzen ari gara, bialetako propaganda ziur asko gaur egun Irango gobernuak edo Irango gobernuko inguruko mugimendu guzek eta parlo militarrean estatu batuei eta Israeli egin zirei arzaitu bat zangadinduk bat egiten gomroten gainan zerkarrak natzen Nire esatu zute bideo minetarri osoak anglaza dela, ez? Esan iko gazo da zerako, zaidan eta izrean ego eta gazten gauz izati hor lehizuna. Eta horretzen, behar gaza eta daudela bia seizuen bidea. Horren zut, perlo eta pergoi, egan jau dutzen da. Pandaki, ez dugu zertatzen, atzia zatlak zegoen azkondean ez izan ditu, zitu dira. Trakizu, isu konzertate baina lan, biru dixi, ratatuelgo eta ez dugu eta skitarrako eta bagu todo Berak gainen ere momentu baten gauzak osongi aipatu zituen, esan zuen, demagun ezakit ez digute utziko aipatzen nola Irango misil batek Mossadeko egoitza bat bombardatu duen, eta horrekin den esan zuen. Bai, esan zuen, ez da, imaginatu, etxe bat zartatzen dute, zibilena, eta atzean baldin badago eraikin gobernuko eraikin bat edo Mossaden edo Israelgo estatuak konsideratzen duna Iranentzako informazio iturri izan daitekela, debekatu daude irudi horiek. Eta Fox Newsekoak uste dut, orain dela atzogabeko irudia dira eta berdin esaten zuen. Hemen gauzak aldatu dira eta antzeko osnarketak egiten ditu eta aipatzen du sirenak entzuten diren momentuan jadanik hedabideetako koberturak guztiz mugatu dituztela eta eten egin behar dituztela kasu askotan. Israelek beti etxe nahi dio baita ere irudi faltsu horri, ez? Erasotuaren irudi hori. Erasotuaren irudia, baina era berean bizitza normal egiteko gai direnaren, eta nola zen esamolde hori esaten zuna, Israelen 3 hiri daudela eta hiri bakoitzak egiten dula zerbait. Jerusalemek otoitz egiten du, Tel Avivek festa egiten du eta Haifak lan egiten du, bertan delako fabrikak eta bar. Eta Netanyahu katza olako zer esan zuen, ekonomia bikain doa, baina atera barko dute aurrekontu berezi bat soilik gerraren ondorei aurre egiteko. Baina esango nuke Israelgo populazioaren baitan ere oso sartuta daukatela, nolabiteko ausardia edo baita ere utzikeria irudi hori ematea zenbatetan ikusi dugu, jendeak bere burua grabatzea, bombardaketen artean ere ekainean osoikoa zan, jendeak egiten zitula, eta nahi hoi izugarrizko banalizazio egiten zait, baina zera, babeslekoetara joan eta barruan festa bat egin. Bai. Bueno, hori Ukrainian ikusi zen, ez? Jende asko... Ukrainan esan nurek akaso oinarria bestelakoa dela, ez? Ukrainan Kieven txema Zapatak ez duen oso horregatik ez zuen asko saltzen eta pobre bizi zen, dirurik ez zuen. Egun batean erabaki zuen, irten behar zuela, bidaia bat egin behar zuela fortuna bilatzera. Eta, hantxe abiatu zen. Eguna pasatu, gaua iritsi, eta nunbaiten gaua pasatu behar zuela, etxe bateko atea jo zuen. Etxeko atea jo, eta etxeko andre batek zabaldu zion atea. Zer behar duzu, txiki? Tira, bidaia bat egiten ari naiz eta zure etxean ostatu emango altzen idake. Gustora emango nizuke bai. Baina ezin dut. Nire etxean gizandi bat bizi da. Eta ikusten bazaitu, jo eta jango zaitu. Nik ez dut gizandiren beldurrik, esan zuen, zapatari txikiak. Eta hantxe sartu zen etxera. Tira, goian egin dezakezu ganbaran lo. Ara joan zen, zapatari txikia eta lasto artean sartu zen. Gaua iritsi zenean, argirik etzela eta beldurra sentitu zuen, eta ezin zuen lorik hartu. Halako batean,
Etxeko atea iriki zen, danbada batez. Domba! Sartu zen gizandia. Hemen aurru saia dago! Amak esan zion, bai noski, aurru saia dago. Zapatari txiki bat kostatu eskatu dit eta eman diot, handago ganbaran. Eta ez aldaki hemen gizandia bizi dela. Bai, baina esaten du ez duela gizandiren beldurrik, ez dela gizandiren beldur. Hori ikusi beharra dago. Eta antxe abiatu zen gora gizandia. Zapatari txikiak entzun zuenean orduan, dardarka, zutik jarri eta esan zion gizandiari. Zer behar duzu? Gizandiak alako ahots handia entzuterakoan, beldurrez esan zuen, kontuz gero nirekin. Baina atzeraka, eskilerak berriro jetxi zituen. Horrela pasatu zuen zapatari txikiak lehendabiziko gaua. Hurrengo egunean, lagunak egin ziren, gizandia eta zapatari txikia. Eta lagun onak bezala ateratzen ziren pixkat, ibiltzera eta pasiatzera eta ara eta ona. Egun batean adibidez, gereziak jatera joan ziren. Gereziak altu zeuden eta zapatari txikia zen. Baina gizandiak hartzen zituen goiko adarrak, beheraino tiratzen zituen eta jaten zituzten gereziak. Noski, gizandiak esku handia zuen eta azkar hartzen zituen gereziak eta azkarian. Azkar hartu azkarian eta azkar amaitu. Orduan, askatu zuen zuaitza eta zapatari txikia heldua zela zuaitzari, egan atera zen. Ai ama, gizandia korrika lurrean topatu zuen zapatari txikia. Ai ama, barkatu. Ze barkatu ondo. Saltoka ari nintzen nire lireintasuna probatzen. Tira barkatu, iruditu zait egan atera zarela. Egan. Halako batean entzun zuten, bazela erensuge bat lurralde haietan. Eta diru asko emango ziotela erensuge hori hiltzen zuenari. Eta esan zuten tira, joan beharko dugu erensuge hori garbitzera. Eta jarri ziren erensugea bizi zen kobazuloaren atarian. Eta antxe zai, eta erensugerik etzen agertzenan. Tira, zotz egin beharko dugu ea nor sartzen den. Zotz egin eta nori egokituko? Zapatari txikiari. Antxe abiatu zen, kobazuloan barrena, eta erensugeak ikusi zuenean esan zuen, ze zapatari txiki maitagarria. Hartu zuen hortzartean eta katokumeak hartzen dituzten bezala, hartu zuen eta kobazulotik atera zuen. Zapatari txikia erensugearen hortzartean ikusirik, gizandia larritu zen eta mailu batez, damba! Kolpatu zuen erensugea buruan. Hain fuerte kolpatu ere, bertan seko geratu zela. Zer egin duzu, esan zion zapatari txikiak. Tira, erensugeak jan behar zintuen. Ni jan? Ez aldezu ikusi, min gainetik tirakan ekarrela. Esango nuke jan, min gainetik tiraka hain nintzen eta zuk akabatu behar izan dezu. Barkatu. Ara joan ziren etxera eta afaltzerakoan, zapatari txikiak esan zion gizandiari eta haren amari joan egin behar zuela. Bidaiarekin jarraitu behar zuela. Hurrengo goizean agurtu zuten, zapatari txikia. Gizandiak negar egiten zuen. Orduan, zapatari txikia joan zen kobazulora. Eta antxe zegoen, antxe topatu zuen erensugea hilda. Burua moztu zion, zaku batean sartu zuen, eta gaztelu batera joan zen. Eta han, erregeari eskaini zion, erensugearen burua. Erregea liluraturik, zakukada bat urre eman zion. Eta horrela, amaitu ziren, zapatari txikiaren miseria guztiak. Eta alabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila, naiz irratian. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria
Naiz Irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri Naiz Irratira. Itium energia biltegiratzeko sistemen enpresa txinatarrak 1000 lanpostu inguru sortuko ditu Nafarroan. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzule, aurreratu dute Nafarroan ezarri asmo duten planta 2027an martxan egon daitekeela, horretarako 400 milioi euroko inbertsioa burutuko dute. Maria Txibite lehendakaria eta Mikel Irujo industria kontseilariak arrakasta baten historiaz hitz egin dute. Estamos encantados de anunciar la joint venture que el gobierno de Navarra y Hycium firmarán en las próximas semanas. Va a ser la historia de un éxito. Bersaren aukako daldea antoat dela iazatute unidas libertazkatako ideakiko daren lasfuk terodu egitralaken zirrepain isaiak bialtean txekaitorko iziz Berzela sindikatuak akordioa lortu du Euskal Autonomia Erkidegoko kudeak eta zuzeneko eskola jantokietan, ratioetan eta lan eta soldata aurrerapenetan hobekuntzak eginez. Honen beste, zentralak greba bertan bera uztea erabaki du, elak berriz ez du akordio hau sinatu, eskaturiko gutxienekoak ez betetzeatik, baina komisiones obrerasek eta UGTek bai. Eta ularen alde eginagatik jaso du, Miguel Castelsek Montzon Ganuza saria, Bergaran ekindako ekitaldian jaso zuen atzokoan saria. Disolución de la Audiencia Nacional. Amnistía a los presos políticos vascos que han sido juzgados en este tribunal. Saria eskatzerekin batera Miguel Castell soltza gainean azaldu zuen sari bat benetan merezi duena abertzaleak defendatu izan dituzten abokatuen kolektiboa dela. Eta Realak 25.680 sarrera izango ditu Sevillan jokatuko den kopako finalerako eta fantzon handi ere izango da bertaratuko diren zaleentzat. Andaluziako hiriburuko Carlos Hirugarrena etorbidean La Cartuja estadiotik oso gertu, 15 minutura besterik ez. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepide dagokienez baduna armentzeko jazoerarik, Lander? Aipatzeko dugu autopilaketak daudela Gipuzkoa 20 errepideko 9. kilometroan Donostian Bilboko norantzan izandako istripu batengatik eta bibilgailuren arteko istripua ere nazional bateko 455 kilometroan Andoainen Irungo norantzan, uneotan 7 kilometrotako autopilaketak tarte horretan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Eguraldiak kaskartzera egingo du asteazken honetan. Goizpartetik hasita, goizetik hasita da zeruan hodei asko izango da. Lehenbizi erdi eta goi mailako hodeiak izango dira. Ondoren goizerditik aurrera hodei trinkoagoak sartuko dira eta goizerdian jada zaparrada txikire mate du beste izango da Kantauriar isurialdean. Ez era handirik ezala ere. Ondoren eguerdi aldera zertxoak giro laseixago izango da eta ondoren arratsaldeko lehen orduan mendebaldetik barrena fronte bat iritsiko da. Eta frontenek euri gehiago ekarriko zaparradak mendebaldetik aldera zabalduko dira. Gehien bat Kantauriar isurialdean botako du, ego isurian euri gutxi izango da, baina ipar isurian ere oso zaparrada txikiak izango dira eta orokorramintzat ez da euri askorik egiterik espero. Goizean ego mendebaldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean, eta ego isurian 12 eta 14 gradu bitartean. Temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki mendebaldean. Edel Teietxea teknikan martxoak 11 da asteazkena. Informazioaren aria. Bigarren egunera heldu da Irango gerra, jada balantzeak egiten hasiak dira eta Iranek salatu du Ameriketako Estatu Batuek zibilen 10.000 gune bombardatu dituela 1.300 hildako eraginez. Azken orduko kezka berriz Hormutzeko itsasartean kokatu da. Iranek itsasminak jarri ez ditzan bombardaketa gehiago gauzatu dituzte Estatu Batuarrek, zehazki minak jartzeko 16 ontzi inaktibo suntsitu dituztela jakinarazi dute.
Bombardaketek ez dute etenik izan azken gau honetan, helburuetako bat Teherango Mehrabad aireportua izan da, ala Arabiar Emirerri batuetako kostetatik gertu zen kontainer ontzi bat. Proiektil ez ezagun batek ontzia kaldetu du. Beirut ere bombardaketen jopunta izan da, Israelek Libanoko hiriburuko 2 puntu bombardatu ditu, herrialdeko ekialdean, Siriako mugan, ala hegoaldean beste hainbat bombardaketa izan dira. Eraso hauen ondorioz, 760.000 desplazatu zenbatu dituzte. Iranek gerra hasi zenetik erasoaldi bortitzena eta astunena burutu du, Idib telebista publikoaren arabera. Herrialdeko guardia iraultzaileak bere gain hartu du Kubaiteko Arif Jaineko beste base estatu batuarraren aurkako erasoa. Ez dute helburua bete Saudi Arabia eta Arabiar Emirerri Batuetako erasoek. Lehen herrialdeko defentsa ministroak baieztatu du Prince Sultan basea helmugan zuten 7 misil balistiko atzeman dituztela, eta bigarren herrialdearen mugetan Saia petrolio findegia helmuga zuten droneak neutralizatu dituzte. Asteazken honetan G7 taldeko herrialdek bilera telematikoa izango dute gatazka armatuaren ondorio ekonomikoak aztertzeko. Kezka dago erregaien prezioarekin zer gertatu daitekeen, energiaren nazioarteko agentziak biltegiratuak dauden petrolio erreserba estrategikoak erabiltzea proposatuko du, prezioen igoera eteteko. Zehazki energiaren merkatuan egon daitezken gora berak bultzatuta, Donald Trumpek Irango gerraren amaiera aurreikusi du. Bestelako ikuspuntua dauka Benjamin Netanyahu. Honek esan du, gerra ez dela amaitu. Estatu Batuarrek baieztatu dute Irango erasotzeko almena murriztu egin dutela, eta hori agerikoa dela azken 24 orduetan jaurti dituen misil kopuruan. Ameriketako Estatu Batuetako estatu nagusiko buruak baieztatu du posizio indartsuan daudela, baina ez du baieztatu noiz amaituko den gerra. This is not a single overnight operation. The military objectives that CENTCOM and the Joint Force have been tasked with will take some time to achieve. Donald Trumpek berak astelehenean baieztatu zuen gerra eteteko aukera zutela eta itzelezko arrakasta izango zela, hala ere harago joatea erabaki dute. We could call it a tremendous success right now as we leave here, I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But the big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. Guztiz bestelako erantzuna eman du Pete Hegseth gerra idazkariak, bere ustetan abia puntuan besterik ez daude, baina azken hitza Trumpek izango du. And from the beginning, from this podium, we haven't stated how long it will take. Our will is endless. Ultimately, the president gets to determine the end state of those objectives. Al Jazeera edabideak baieztatu duenez, Steve Witkoff Trumpen ekialde hurbileko bidali bereziak gerra amaitzeko data proposatu dioterani, baina honek ez du erantzunik jaso bueltan. Batestenguru honetan ere Europar Batasunak arauak zaindu behar dituela, erantzun dio Antonio Costa Ursula von der Leyeni. It is in our interest to ensure that the world remains rules-based and cooperative. It is in our interest to avoid further world fragmentation. Errusiak bakearen kontra egin ala Txinak arazoak sortu arren, Europar Batasunak arauetan oinarrituriko nazioarteko ordena defendatu behar duela baieztatu du Europako Kontseiluko presidenteak. Hala erantzun dio Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteari, honek defendatu behi du krisia konpontzeko modu berriak behar direla eta Europar Batasuna ezin daitekela desagertu den mundu zarraren ordenaren defendatzailea izan. Adierazpen hauek oihartzun zabala izan dute Euskal Herritik, EH Bildu zein EAJak Alemaniako defentsa ministro izandako hitzak gaitzetsi dituzte. Zehazki, Fernando Barrena, EH Bilduko europarlamentariak txiokatu du von der Leyen Europako batzordeko presidente gisa babesa eman zioten Euskal Alderdiak azalpen bat eman beharko lieketela herritarrei EAJari aipamen argia eginez, baina hain zuzen Iñigo Ansola Bizkai buru batzarreko presidenteak Euskadi Irratiari eskainitako elkarrizketa batean azaldu du pena mantziola Europako batzordeko presidentean zuteak. Niri atzo horrek berbok entzun itxunian von der Leyenen ahotik peni emozten, egiz esaten imozu. Bain zuzen, jo puntuan den Ursula von der Leyenek ere, energia nuklearra babesteko 200 milioi euroko diru laguntzak aurreikusi ditu, energia mota honetatik urrundu izana akats estrategikoa dela baieztatu du. Alemaniako hautetsi kontserbadorearen ustetan erreaktore modular txikiak jarri behar dira martxan, horretarako 200 milioi euroko diru laguntzak aurreikusi ditu enpresa pribatuek nuklearretan inbertitzeko interesa mantendu dezaten. It was a strategic mistake for Europe to turn its back on a reliable, affordable source of low-emission power. This should change. Testu inguru honetan von der Leyenek pareko jarri ditu energia berriztagarriak eta nuklearra, azken hauek gastu publiko handia behar badute ere. Goizeko 8:11 dira.
Zalaparta ukaezina eragin du Argia astekariak egindako ikerketa batek agerian gelditu baita talde antolantu bat lan eskaintza publikoei helegiteak jartzen ari zaizkiela euskara eskakizuna atzera bota edo murrizteko helburuarekin. Errenterian esaterako 25 administrari kontratatzeko lehiaketa geldiarazi behar izan dute helegite hauetako batek sortutako ziurgabetasunaren ondorioz. Unidas por la Libertad Lingüística talde euskara fogo antolatzailetako batek jarri zuen helegitea postu horiekiko inolako interesik eduki ez arren plaza finkoa baitu Osakidetzan. Norbaitek izena eman eta helegitea jarri beharko luke, azterketara joan beharrik ere ez dago. Zenbat eta gehiago bihar inpugnatu beharko litzateke doan da abokatua. Unidas por la Libertad Lingüística WhatsApp taldean argitaratutako mezuetako batzuk baino ez dira. Argiak astearte honetan argitaratu dituenak hainbat hilabetetako ikerketaren ostean. A ver, yo si impugno no es porque me interese. Yo la plaza, por ejemplo, en el hospital ya la tengo. Maria Isabel Vieiras osasun arloko langile eta aipatu WhatsApp taldeko administratzaileetako batek audio bidez onartzen zuen ez zuela inolako interesik errenterian eskaintzen ziren 25 lanpostu publikoekiko, berak baduelako plazaia da ospitale batean. Modu honetan deitzen zituen talde horretako kideak berarekin batera salatzera. Voy yo contigo de la mano, ¿vale? Me he puesto yo como en cabeza, entonces yo ya he dado mis datos y entonces tenemos hasta el fin de semana para que des tus datos. Errenterian administrazioko langileak kontratatzeko 25 postuko lan eskaintza publikoa zebat euskara maila eskatu izan adagakoa. Euskararen aurkako oldarraldi batean eta epailer orain arte ezarritako aurrekariek behatuta Errenteriako udalak bertan bera utzi behar izan du lan eskaintza publiko hau. Argiarekin izandako elkarrizketan Maria Isabel Vieiras Nogeirak onartu du bera dela deialdiaren aurka helegita jarri duen pertsona bakarra, baina ukatu egin du horretarako babesa bilatzen saiatu izana, edabide horrek argitaratutako mezuak eta audioak gora bera. Sabin, que es el que lleva todo de euskera de Nonchat, o sea, te lo explica fenomenal. Le puedo dar tu número de teléfono que te llame y así te lo explica todo. De todas formas, el recurso ya lo están haciendo con mi nombre, ¿vale? O sea, tú irías añadida conmigo. Bierasek aipatzen duen Sabin Zubiri euskara denontzat izeneko taldeko burua dela jakin izan du Argiak. Euskadiko hizkuntza politikari buruzko eztabaida oinarri pluralistekin sustatu nahi duen usteko taldea da. Hau, baina azpimarratu behar da era berean Sabin Zubiri Komisiones Obreras sindikatuko kidea dela eta normalean euskara eskakizunen aurka jarritako helegiteen berri ematen duena. Beiras berare Komisiones Obrerasen gertukoa da. Hola Mabel, Maider. A ver, no soy muy de audios, pero os paso ahí un pequeño audio y una explicación por escrito de lo que... Audio bidez talako adierazpenak egitea gustuko ez duen arren Zubirik berak azaltzen zioen helegitea jartzera deitzen zuten pertsonetako bati nola lagundu alzioten. La parte jurídica, ¿no? Ahí explico un poco cuál es la idea de la asociación y cómo nosotros ofrecemos ayuda para gente que está interesada también en que las OPE sean abiertas, en que pueda participar todo el mundo, sin abusos. Entonces, bueno, en todo caso, tranquilidad. Esto es, si se ve, nosotros ofrecemos esa ayuda de asumir el coste de un abogado. Si queréis, lo podemos hablar mejor, o bien en persona, teléfono, videollamada. Prozesu judiziala aurrera eramateko abokatua eskaintzera heltzen da Zubiri doan gainera. Eta errelatoaren tartearen nahiko zainduta daukate, jakin badakitelako non kokatu ditzaketen euskara eskakizunen aurkako artikuluak. Maria Teresa Perales WhatsApp taldeko beste administratzaileetako bat da. Que queremos publicar en el periódico, a ver si puede ser en el Correo o en el Diario Vasco. Hoy un compañero de asociación de Sabin, el de euskera de Nonchat, que es periodista, y va a hablar con un chico del Correo, que a veces se reúne con él. Euskararen aurkako ofentsiba judizializatuko testu inguru batean gertatu da talde honen sorrera eta garapena, azken urteotan udalen eta aldurdien aurkako dozenaka ebazten sortzen ari dena. Argiak baduzue informazio gehigarri gehiago. Unidas por la Libertad Lingüística elkartea bere sarean 688 publikoaren legearen inguruan egindako ekimenei erantzuteko elkarretaratzea egin zuen Gasteizen urrian.
Errenterian salariko eraso euskarafoboak erreakzioak ekarri ditu eragile desberdinen partetik. Elak azaldu duenez, hizkuntza eskubideen aurka antolaturiko kanpaina oso larria da, salatu du euskal komunitatea, hizkuntza eskubideak urratu dituzten epai ugari jasan dituela azken urteetan eta epai horien jatorrien zeuden demanda askotan ez zegoela haiek bultzatzeko interes legitimo zuzenik. Sindikatuak hartarazi du era berean plataforma honen atzean sindikatu euskarafoboak daudela Komisiones Obrerasi erreferentzia eginez eta labek azaldu duenez eragileak langileen erabilera esatua gauzatzen ari dira administrazioaren euskalduntzea oztopatzeko dozenaka eskari horien atzean interes atzerakoiak daudela gaineratu du. Hasi zuzenean bere izenean demanda judizialak jartzen dituzten sindikatuetatik ala zitalagoa dena aipatu dute norbanakoen atzean ezkutatuta eta baita giroa elikatzen duten komunikabidetatik eta horren aldeko diskurtsotik eta euskararen aurkako erasoari estaldura eta berme politiko instituzional juridikoa ematen dioten alderdietaraino. Josu Aztiria, EH Bilduko legebiltzarkideak sare sozialetan salatu du, badirela euskararen aurkako erasoa ukatu dutenak esan du ere, gainera orain egiaztatua gelditu dela tolaketa. Hala, gainerako alderdi eta eragilei ere dei egintzaile aketarekin batin larrisunako eragri hauen aurrean jar artezaren. Eta euskara bizatako bitere, euskaran ekarte satu, sabeko bat zirraitza lerbeak eusen borrogatzen ez duan handotek. Gertzean dia benari paskalien beste bere hain justu ikastu honetan aldiz eginen amazia amazio dekutzen mikrofatxezo geludi. Eta ministroak zehazte itakin azidionez. Hori salatzeko, Ipar Euskal Herriko ikastolen federazioak manifestazioa egin zuen urtarrilean eta azterketa berria euskaraz egin alizateko dinamikan sartua da geroztik. Honekin batera, sail elebiduneko irakasleek ere bat egin dute aldarriarekin eta euskara geroan elkarteak euskarak brebatan eta basoan lekuek galdu duela salatu du. Izan ere, oroitarazi du orain arte bertako hizkuntza bi eratan kontuan hartua zela eskolako proban, kontrol jarraituaren bidez eta ahozko probaren bidez. Orain ebaluazio jarraituko 12 ikasgai sartzen baldin badira ere, prebetako batez bestekoan. Euskara ez da horietako bat. Beraz, brebatan soilik ez, basoan ere, Ipar Euskal Herriko ikasleek bigarren mailako ikasketen amaieran egin behar den azterketan egoera kaskarra dela deitoratu du euskara geroanek. Hain zuzen, gaur egun kontrol jarraikian lekua baldin badu ere, urtean irakatxiek diren gaiak euskaraz ebaluatuak dire klasean, basoko azterketetatik desagertua izan dela, nabarmendu du. Ipar Euskal Herriaren euskalduntzari bultzada bat emateko ezinbestekoa da sail elebidunak kopuruz, kalditatez eta ezagupenez garatzea. Horretarako, elkarterik garrantzitsua iruditzen zaio, hizkuntza bera ez diren euskarazko ikasgai gehiago ematea, baita murgiltze gehiago eta ere gutxieneko euskara maila ziurtatzeko. Goizeko 8:09 kontu politikoi dagokienez, Zupenek aspaldiko aldarrikapen bat eraman du Kongresura, hobekuntzaren laugarren disposizio iragankorra desagerraztea, Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoan integratzeko bide bat planteatzen duena, aukera real gisa inoiz aztertu ez dena eta bere garaian Euskal Lurralde Batasunaren haustura arintzeko diseinatu zena independentziaren gorakadaren beldur da alderdia. Laugarren iragankorra hau bere garaian amu moduko baten gisa sartu zen Euskal Lurralde Batasunaren hausturari eta horrek herritarrengana eragir zuen gaitzespenari aurre egiteko. Ordutik hona eta inoiz benetako aukera gisa aztertu Nafarroa provintzia bakarreko autonomia gisa defendatzen duten indarrek zalantzan jartzen dutelako eta gainerako entzat Nafarroa gainerako herrialdeen aurrean subsidiariotasun egoeran jartzen duelako. Klausula kalaber sakoneko realitatea adabakitu zuen. Hobekuntza ez zela Nafarroako herritarren berrespenaren mendejarri gainerako estatutu autonomikoekin gertatu bezala gehiengoz atzera botako zuten beldurrez. Baina zergatik orain iratzarri, Kristina Ibarrola buruak prentsaurrekoan azaldu duenez azken 58 urteetan 3 erreforma konstituzionalak dira nek behin izan. Orain formaltatzue, baina aurretak errekezun bile goztokiz plemai. Gaiaren da ona uste hace garantizar bihurtu arte eta independentziaren ekonomia eta euskal arren ez independentistaren argumentan zen ez da iaiotenare. Eta bita ere, osasun sailaren partetik, zehazki, azalpenak eman beharko direla txertuaren bueltan eta txertuaren inguruan izan diren gatazkaren edo zalantzen inguruan, jakinarazi denez, zehazki atzeratu egin du Gasteizko Legebiltzarrera dagoeneko publiko den informazioa eta osasun sailak zehazki atzeratzen ari omen dela jakinarazi dute, zehazki bestelakoetan jada informazioa publikoa egin delarik. Eta ipatuko dugu bestelako kontuetan,
zehazki oraingo 162 hautagaik erantzun diotela baterak osaturiko galdetegiari erakunde bilakaerari dagokionez 2026-2032 agintaldia erabakigarri izan daiteke eta horretarako baterak auziari buruzko kontsulta egin die herriko bozetako hautagaiei. Lau bilkura publikoren ostean hautagai eta herritarrekin zuzenean hitz egiteko aukera izan dutela nabarmendu dute. Hiru lurraldeetako herritarren 162 Euskal Elkargotik abiatuta almen handiagoak lituzken erakunde batera igarotzeko bilakaera horren alde agertzen dela oroitarazi dute. Bildutako erantzun kopuruengatik eta hauteskunde kanpainan bere ekimenari eginiko harrerarengatik kontent agertu da batera. Hala eta guztiz ere oroitarazi du kanpaina bukaera arte erantzunak bidaltzeko aukera dagoela. Txeko Andre ederra nintzen, ederra eta mantea. Goizaldean bigazek jasan zuten eraso homofoboaren aurka protesta egiteko ikusgunek azaldu denez LGTBI fobiak ez du lekurik Gasteizko kaletan. Bide batez, Radio Vitoriak jasotako adierazpenetan ikusgunek salatu du sektore eta hedabide jakin batzuek eraso homofobonen erabilera politikoak LGTBIQ kolektiboaren eskubideak aipatzen baitituzte arrazakeriaren eta bazterkeriaren aldeko diskurtsoak bultzatzeko. Eta aipatuko dugu baita ere, zehazki, Jean-Pierre Masiasek Biarnoko Betarram ikastetxean hamarkada luzetan gertaturiko bortizkeriak eta sexu abusuen kasuak aztergai dituen batzordeko buruak jakinarazi duenez, inkestak lehen urratsak eman ditu Bolikostan 2010an zendu zen itsasuko apez bat jomugan berrezarri dute salaketa berriak. Batzordeko buruak Izi País Bask irratien jakitera eman duenez, misiolari lanetan aritu zen Beñat Segure apaizaren aurkako lehen lekukotasunak jaso dituzte Bolikostan. Itxasun sortua 2010an zendu zen Betarrango erligiosoek kudeatzen duten Zarregoitzan. Oraindik goiz omen da honen irisgarritasuna jakiteko, baina adituen kalkuluen arabera 30 eta 40 salaketa berri heldu daitezke. Ezin da baztertu beste hainbat herrialdetara zabaltzea inkesta. Apezak Angelun jardun zuen baita Paul Lemos edo Bordel bezalako hirietan ere, baina horretaz gain Burkina Faso, Algeria eta aipaturiko herrialdean Bolikostan ere hainbat urde jardu zuen misioaren lanetan. Kontu ekonomikoetan berriz, Ithiun energia biltegiratzeko sistema enpresa txinatarrak 405 milioi euroko inbertsio estrategikoa egitea erabaki du epe laburrean Nafarroan eta horrek 750 lanpostu sortzea ekarriko du. Eta baita, gerora 300 lanpostu bigarren fase batean jarduera 2027an hasiko litzateke. Akordioa ostaren honetan aurreratu zuen Pedro Sánchezek Madrilen eta Maria Txibite Nafarroako lehendakariak eta Mikel Irujo Industria kontseilariak ospatu dute ostera Iruñen egindako aurkezpenean arrakasta baten historia izango dela esanez. Estamos encantados de anunciar la joint venture que el gobierno de Navarra y Haithium firmarán en las próximas semanas. Va a ser la historia de un éxito. Sala Haithium, enpresa txinatarrak 405 milioi euro inbertitzea eta Nafarroan 756 lanpostu sortzea aztertzen ari da. Ja 3 urteko lan mardula izan da. Nafarroan biltegiratze bateria fabrikatzeko erabakiarekin amaitu dena. Hala ere, akordio horretan lantzen ari diren zurtzia zohartarazi du oraindik ez dute erabaki etorkizuneko lantegiaren kokapen zehatza. Kontua da baita ere, aldi berean zuhurtziaz hitz egin behar dela gaurko egunean. Haithiumek Nafarroaren aldeko apustua helarazi digu, baina oraindik urrats asko daude aurretik egiteko eta horiek azaltzen joango gara. Zehazteke dago, alaberri inplikatu bakoitzak zenbateko kapitala jarriko duen izan ere, akordioak Hithium Txinako segmentu horretako enpresa liderra eta Europan oinarri bat ezarri nahi duen munduko bigarrena eta Sodena enpresa publikoa barne hartzen ditu. Lankidetza publiko-pribatuan mugarri bat izango den kanpaina bateratu berri bat sortzeko. Aurreratu dute planta 2027an martxan egon daitekeela eta 750 lanpostu zuzen inguru sortuko dituela lehen fasean eta beste 300 bigarrenean. Creará, al menos en una primera fase, alrededor de 750 puestos de trabajo directos y 300 más en una segunda fase. Horrek azpimarratu dutenez, Nafarroa energia garbiak biltegiratzeko eta sortzeko Europako erreferente bihurtuko du. Eta aipatuko dugu kontu ekonomikoetan ere,
Lab sindikatuak akordioa lortu dela Euskal Autonomia Erkidegoko kudeaketa zuzeneko eskola jantokietan, ratioetan eta lan eta soldata aurrerapenetan hobekuntzak eginez. Honen ondorio, zentralak greba bertan bera uztea erabaki du, elak ez du sinatu eskaturiko gutxienekoak ez betetzeatik, baina Komisiones Obrerasek eta UGT aldiz bai. Aitor Prieto. Labek negoziazio mailan 154ko ordezkaritzarekin aurre akordioa lortu du Euskal Autonomia Erkidegoko kudeaketa zuzeneko jangelen hitzarmen kolektiboaren negoziazioan. Sektoreko langileak hainbat hilabetez negoziatu eta mobilizatu ondoren. Aurre akordio honen iragarpena astearte honetan eginda Lab, ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek deitutako 3 greba egunetako lehen egunean. Gaur arratsaldean hain zuzen ere bilera bat izan da, hasiera batean asteazken honetarako aurre ikusita zegoena. Ohar baten bidez, Labek jakinarazi du aurre akordio honen lorpen historikoetako bat, 3 urteko gelan eta lehen hezkuntzan radioak aldatzea dela. Azaldu duenez, sindikatuak hezkuntza sailarekin izandako elkarrizketen ondoren egin ahal izan da hobekuntza hori. Eta aurrera pauso handia da ikasleen arreta eta langileen lan baldintzak hobetzeko. Sindikatuak azpimarratu duenez, aurrerapen horiek ez ziratekeen posible izango langileen antolakuntza, batasuna eta etengabeko borroka gabe. Erakutsi baitute mobilizazioa eta ekintza sindikala lan baldintzak hobetzeko tresna eraginkorrak direla. Ela sindikatuak bere partetik ez du akordioa sinatu, plantilek eskatutako gutxienekoak ez betetzeagatik. Sindikatuak kritikatu du akordioak ez duela bermatzen soldatak parekatzea, igoerak mugatzen dituela eta ez duela KPIren erreferentziarik jasotzen. Eta ipatu berra dugu ere, Nafarroko gobernuak errenta bermatua erreformatuko duela herritarren eskubideak eta bete beharrak zabaltzeko. Foru gobernuak errenta bermatua jasotzen duten pertsonen gizartearetzeri eta enpleagarritasunari laguntu nahi die. Azaldu dutenez bizitzeko gutxieneko errenta Nafarroako prestazioen sisteman sartzeak 2 prestazio nagusiak harmonizatzea eta lerrokatzea eskatzen du eta kontuen batzordeak eta Europar Batasuneko kontseiluak egindako gomendioak aplikatzea. Gaur egun Nafarroan errenta bermatuak ia 14.000 aur eta 75 urtetik goiti dauden 1.419 pertsona babesten dituela nabarmen dute baita ere gobernuko iturriok. Prestazioen erreformaren bigarren helburua da burokrazia murriztea, profesionalek inklusio lanare pertsonalizatuagoa eta kalitate handiagokoa egin ahal izaten. Eta azkenik enplegu kontuetan ere eta ekonomia kontuetan ere esango dugu zibersegurtasun industrialeko zentroaren laborategi aurreratuak Gipuzkoako 387 enpresari lagundu die segurtasun digitaleko gaitasunak hobetzen azken 5 urteetan eta 205 enpresek erabilite zibersegurtasuneko aholkularitza zerbitzua. Una jandu eza ekonomia sustapeneko eta proiektu estrategikoetako diputatuak adierazi du ohar baten bidez datu hau lurralde gisa segurtasun digital industrialaren esparruan eskualdeko eta nazioarteko erreferentzia bihurtzeko egiten ari diren apustuaren erakusgarri argia dela. Azpiegitura hau Gipuzkoako enpresa industrialei zibersegurtasunaren sektoreari lotutako fabrikatzaileei, bai produktu industrialei dagokienez, bai segurtasun eta zentro teknologikoei eta ezagutza zentroei ere zuzenduta dago. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:30 direla kirol kontuei dagokienez errelako 25.680 sarrera izango ditu Sevillan jokatuko den kopako finalerako eta fanzon handiare izango du bertaratuko diren zalentzat Andaluziako hiriburuko Carlos Hirugarrena etorbidan La Cartuja estadiotik oso gertu 15 minutura besterik ez Egoi Barategi egunon. Egunon Pegi, egunon entzule guztiak, Realeko presidentea Joaquin Aperriba, Atletico Madrilekoa Miguel Ángel Gil eta Espainiako Futbol Federaziokoa Rafael Louzan atzo bildu ziren Las Rodasen kopako finalerako klub bakoitzak jasoko duen sarrera kopurua adoste aldera. Apirilean Sevillako La Cartujan sarreren uneko 40 izango da beraz finalista bakoitzarentzat. Gauzak horrela 25.680 Realeko zale partistadiotik bertatik ikusteko aukera izango dute, kopuru horretatik sarreren uneko 85 bazkideentzat izango dira eta beste hainbat bipentzako bermatuta egongo dira. Gurpildun aulkiz mugitzen diren pertsonentzako ere sarbide kupo bat izango da sarrera pertsona horiei eta haien laguntzaileei bermatuz. Donostiako klubak iragarri zuen jada sarreretatik 7.604 bere zale veteranoentzako gordeko zituela. Bada astelenean irekitzen sarrerak erosteko epea eta ostiral honetako 8 arte
izango da horiek eskuratzeko aukera. Taldeko iturriek astelen gauean bertan azaldu zutenez, ordurako jada 10.351 pertsonek eman zuten izena Kartujan finalaz gozatu eta txuri urdinak gogoz animatzeko. Bestalde, asteartean jakinarazi zuten non egongo den Errealeko alen fanzabeko karrosipararen iribidean egongo da, la Kartujatik 15-21 minutura. Sevilla bideiatu behar ez duten zaleentzat Donostiako udala pantaila erraldoi bat presten ari da, Gipuzkoako buruan partida jarraitu izateko leku zehatza oraindik jakiteke dago kazetarien galderei erantzun Donostiako alkateak unei inguruko alderdi eder edota Sabueseko inguruetan egon daitekeela baieztatu du. Eta kirolez aldatuz, goazen eskubaloiarekin amaituta zegoelako jada Europako ametsa, baina agur esan dute, ongi esan ere, bidasoak asmoa eta gogoak bai, baina Europa Ligeko main rounda bagaraipenik gabe bukatu duelako Montpellier handi baten orka 34 eta 36ko markagailuarekin. Lesioz beteta eta pasaden jardunalditik txapelketa horretatik kanporatuta, Beirundarrek emozioa jarri zuten atzo azkenera arte Montpellierren aurka etxean hartalekun jokalari gazteak protagonista izan zirela bereziki partidaren hasieran. Taldeak ez zuen ezer jokoan, jokatutako norgehiagoka horretan, kirolarloan noski, baina emozionalki bai, Irundarrek dena eman baitzuten, zalek egin bezala, talde frantziarra zen bidasoatan apina main round honetan, baina frarreko jardi aukera utzi zuen Irungo taldean. Montpellierrek haste arte gauean erakutsi zuen kontuan hartu berreko taldea izodela. Azken minutuak emozioz bizi izan ziren, ez da partidu etzen barkatu aspegarria izan inondik inora, baina azkenean esandakoa, Itxura ona eman bazuen ere 34 eta 36 galdu zuen azkenean partida. Azken orduko bat ere ipatzeko eskubalo jarloan dagoeneko badakigulako Jon Begiristain izango dela beraberako entrenatzaile berria azken urteetan Imanol Alvarezen bigarrena izan da taldearen gidaritzapean. Eta amaitzeko Saskibaloi kontuak, Saski Baskoniak bere barrualdeko jokoa indartu baitu Jesse Edwards neerlandarraren fitxajearekin. 26 urte eta 2,3 metroko altuerarekin Amsterdameko jokalaria Melbourne United taldetik dator. Bada azken orduetan berretsi dira horretik zeuden susmoak, Jesse Edwards izango dela Saski Baskoniako pivot berria. Saski Baskoniak jakinarazi du fitxaje berria Galbiatik entrenatzaileak zuzendutako taldea indartzera etorri dela denboraldia amaitu bitarte, naiz eta ACB Ligan bakarrik halko duen parte hartu denboraldiaren erdian iritsita ez baitu Euroliga lehiatzeko aukerarik izango pegi. Guzti hauekin adituko eragoi, eskerrik asko. Gero arte. Eta aipatuko dugu baita ere, kirola ez dakit, baino lehiarako asko ematen duen jokoa badela musa. Euskal Herriko muslari honenek txapela zain daukate. Erabakia daude Euskal Herriko mus txapelketako finalistak 128 bikote sailkatu dira hilaren 28ko Amasa Bilabonako finalan dirako. Honakoak dira, zazpi herrialdetako bikote garaileak. Juan Antonio eta Gregorio Pérez Deulate kontrastakoak, Aitor Bengoetxea eta Juan Luis Eskola Lekeitiokoak, Antonio Ramos eta Ana Ot Bergaratik, Sebastián Potxelu eta Romen Ricard Baionakoak, Xabi Alkasena eta Damien Etxart Baigorritarrak, Miguel Telletxea eta Ibon Elizalde Leitzarrak eta Bixintxo Etxegoin Berri eta Patrik Lustau Urdinabekoak. Goizeko 8 eta 35 dira. Eguraldia eta nazian. Errepide dagokienez Lander, une honetan baduguna hormentzazorik. Ez dago bestelako arazorik, pegi lasaitasuna honetan Euskal Errepideetan. Eguraldiari dagokienez esango dugu, Euskal Herria lainosu daukagula honetan, temperaturek berantz egin dute atzotik ona, eta horren adibide, esaterako Gasteizen une honetan dauzkagun 4 graduak besterik ez. 9 gradu baitaren Donostia, Maule ala Baionan, 7 gradu Iruñan, 10 gradu Bilbon, eta Donibane Garazin une honetan 11 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Luzeak. Eguraldiak kaskartzera egingo du asteazken honetan. Goizpartetik hasita, goizetik hasita jada zeruan hodei asko izango da. Lehenbizi erditako mailako hodeiak izango dira. Ondoren goiz erditik aurrera hodei trinkoagoak sartuko dira eta goiz erdian jada zaparrada txikire mate du beste izango da Kantauriar isurialdean. Ez era handirik ezala ere. Ondoren eguerdi aldera zertxoak girola 6 izango da eta ondoren arratsaldeko lehen orduan mendebaldetik barrena fronte bat iritsiko da. Eta frontenek euri gehiago ekarriko zaparadak mendebaldetik ekialdera zabalduko dira. Gehien bat Kantauriar isurialdean botako du, ego isurian euri gutxi izango da, baina ipar isurian ere oso zaparada txikiak izango dira eta orokorra mentzat ez da euri askorik egiterik espero.
Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe, arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean, eta hego isurian 12 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki mendebaldean. Kalatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eralatzen, halako baldintzen, menpean kokatzen, menpean. Gure etxean zaude. Zaindu. Astigarragako eta Hernaniko udalak. Goazen. Euskadin urrengo mailara goaz. Industria gehiago, industria hobea, isuri gutxiago. Gure seme-alabek amesten duten enpleguetara goaz. Eta maila zigotzen goaz. Goazen. Industria plana Euskadi 2030. Industria Next Level. Eusko Jaurlaritza. Eskutik eskura egiten dugu herria. Otsaiak 26, martxoak 18. Herrigora.eus. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5 Naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaleko 7 saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7 Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz irratian informazioaren ariaren 2. edizioan zaude. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere betetzen polegin plaza ikusenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak. Hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12 informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz irratia. Goizeko 9:00 gutxi eta heldu zaigu goiz honetan ere analisi mailaren tenorea. Gaurkoan gurekin dugu aktualitatearen azterketa egiteko Joseba Permatxe ekonomilaria eta EHUko irakaslea eta gaurkotasunaren alor ezberdinak jorratuko ditugu. Egunon Joseba, zer modu zaude? Kaixo, egunon, ondo. Baipatuko dugu, Udalbiltzak Plastigarbi proiektua jarri duela abian Euskal Kostaldeko hondakin plastikoen identifikazioa egiteko, horiek jasotzeko, teknika ezberdinen bitartez prozesatzeko eta bigarren erabilpen bat emateko helburua duena. Azaldu dutenez, uretan pilatzen den hondakinen arazoa egoera kritiko batera iritsi da, izan ere hondakin mota hauek ozeanoetako kutsaduraren 85% hartzen dute, horrela bioaniztasuna mehatxatzen dute berotze globalari lagunduz eta ingurumena suntsituz. Helburuen artean itsasontzi abandonatuen kudeaketa zein itsasoko hondakin plastikoen kudeaketa integralagoa lortzea daude. Egitasmoa geratzeko diru laguntza lortu dute
dagoeneko eta orain proiektuak garatuko dute. Plastigarbi, ekimena gehiago ezagutzeko intentzioarekin gurekin da Clara Rullet, Udalbiltzako zuzendari, egunon. Bai, egunon. Nola tan sortu da proiektu hau, zein da honen jatorria? Duela ja urte zamaitzu, ari gira proiektu horrekin, eta egia gaiteko eskaera batetik etorri zitzaigun proiektu hori, herriko etxe batetik. Hendaiako herriko etxean, hainbat gogoeta eraman zituzten portu bat dutelako. Portu honek arrantza portu bat hasieran bazuten, edo ezaugarria zuen, eta han, edo Ipar Euskal Herrian behintzat, arrantzak beherakada handi bat ezagutu izan du, eta paraleloan aisialdierako portua garatu zen. Eta hor zuten, edo hor dute problematika bat dela itsasuntzi abandonatuak edo zarkituak direnak bertan, nagusiek bertan uzten dituztela, merkeago baita bertan uztea, kentzia baino eta berziklatzera bidaltzea baino. Eta orduan, edo hor gelditzen dira, tokia hartuz, edo oino larriagoa dena urperatzen dituzte, eta orduan kutsadura hori ura aspirat joaiten da. Orduan problematika hori hartuta, haiek herriko etxean egon ziren gogoetatzen, zer egiten altzuten, zenta baituzte hainbat azpiegitura, portukoak garabiak diela, tailerak eta hainbat gauza, eta hori ikusi zuten, behar posibilitatea izaiten altzela, itsasuntzi horiek ateratzeko, deseraikitzeko eta berziklatzeko bide bat hartzea, baina bai aztertu zutena zen bideragarritasuna ezin zela izan Hendaiakoak bakarrik egiten memo zuten. Eta orduan plantatu zuten eta Udalbiltzaren gana jo zuten, eganez hor, problematika hori behar bada Euskal Kostalde guzian eta indarrak batuz, ea zerbait bideragarria egiten aldugun Euskal Herri mailan. Orduan, hortik joan ginen Ego Euskal Herrirat, hainbat herrirekin biltzerat, eta konturatu ginen azkenean egoera desberdinak diela. Hendaiak ezagutu duen garapen hori, Ego Euskal Herrian ez dela oraindik edo orain emaiten nahi dela. Hau da, arrantzaren beherakada handi bat, baina behar 20 urteko edo 15 urteko desberdintasun batekin, hemen ere kirolportuak orain garatzen nahi dira, edo azken urte hauetan, baina itsasuntzi zaharren problematika oraindik ere hemen ez dela ezagutzen, eta kirolportuak justuki garapen horretan dielako, eta itsasuntziak ez dira oraindik hain zaharrak. Baina bai ikusten duguna, badela problematika bat izanen dena, baina gaur egun herriak edo ez dutenak oraindik kudeatu behar, eta ez dena sobera gertatzen, eta hori egin genuela, hainbat udalekin bildu ginela, Mutrikoko udalek komentatu zigun, haiek bazutela beste problematika bat, itsasoarekin ere lotuta, dela ondartzetan, eta haiek ondartza dute, justu Deba ibaiaren irteeran, mare handiak diarik edo eurite handiak badiarik ondartza ondakinez betetzen dela. Eta orduan urtero tonakat kentzen dituzte ondartza hortatik, eta erraten zuten ondakin horiekin ezin dugu ezer egin, berziklatzerat ikusi zer baden, eta hortik, itsasuntziak alde batetik, itsas ondakinak bestetik, joan ginen forma emaiten proiektu hori. Eta bai ikusi zen, plastikoak badiela, plastikoak anitzak dira, irtera desberdinak dituzte, baina itsaso uretan gelitzen diren, denbora luzez gelitzen diren plastiko horiek gainera, zailtasun berri bat daute, gatzak eragin kimikoa duelako plastiko horien gain, eta orduan horiek lortzea, berziklatzea, dela erronka handi bat, eta orduan osatu dugu talde bat, mugaz gaindekoa, azkenean Ipar Euskal Herritik eta Ego Euskal Herritik, bai orain arte ari diren eragileen saretzeko, zeta badira jadanik irten bideak, plastiko berziklapenaren inguruan, baina baita ere esperimentatzeko, nola egin gaur egun berziklatzen ezin ditugun plastiko hoiei irten bide bat emaiteko. Aipatu duzu esaterako Ego Euskal Herrian aisialdiko ontzi hoien problematika oraindik ez dela heldu, baina mugaz gaindiko lanketa bat delarik hau gertatu izan da ere, akaso bakoitzak ere bakoitzak proiektu propioak gauzatu izana bere herrian, eta horrek ere eragitea albokoari edo bestelako abiadura ezberdinetan lan egitea, lanketa ezberdin
ezberdinak edo talka ezberdinak egon izan dira noizbait? Egia da, azkenean proiektu guztietan, ez, edo errealitate guztiak desberdinak dira, ez, eta orduan nola egin, realitate desberdin horiek izanta, berba erantzun amankomun bat, edo denai erantzuteko gaitasuna duen erantzun bat izaitea. Eta proiektu honek hori du. Azkenean saiatzia, ditugun eskumen desberdinak, legedi desberdinen baitan, errealitate desberdinak kontutan hartuta, saiatu, erantzun amankomun bat emaitea. Hori da erronka nagusia, hainitzetan, baina saiatzia azkenean plastikoen problematika orokorra da, nazioartean, mundu globalean den dugun arazo bat da, hemen Euskal Herrian, bai Euskal Kostalean, eta baita ere barnealdean ere, baietan, hor ditugu plastikoak ere, orduan bada, saiatzia, ez, bide bat eta eragilean saretzea. Zenta badena existitzen dena, nola egiten dugu indartzeko eta azkenean indarrak batuz gehiagorat iristea. Hor egin beharreko lanetan, bada birziklatzea gauzatzen duten eragileen baitako kartografia tekniko ekonomiko bat, bada ere, jarduera ekonomiko bat birziklapenaren mundua, Euskal Herrian bada, arlo honetako eragilerik? Bai, bada, eta batez ere Euskal Herrian, azkenean, eta azkenean hori bada funtsezko bat, ez? Azkenean, erraten dugularik bideragarria izaitea, hori bada, ez? Azkenean, ez badugu ekonomia urdinari, ez? Buelta bat emaitea, eta hori bada ekonomia urdinaren parte bat ere. Azkenean hor ditugun kutsadurak positiborat, ez, bilakatzia, eta bigarren bizi bat eman behar diegularik, azkenean hori ekonomia bera sustatzen du, ez, eta orduan badira hainbat erakile gaur egun, eta orduan bada horiek identifikatzea, kartografikatzea, eta saretzea, eta ikustea. Existitzen den horren baitan, zer bada eraiki behar, edo nola egin denan arteko harreman horiek sustatzeko. Eta baitare aztertuko den elementuetako bat ere bada, plastiko horren nondik norakoak, ez dakit oso zora den pentsatzea do, baina nakaso topatzen baldin bada plastiko mota zehatz bat, leku zehatz batean, identifikatu halko da ere bai, plastikoen iturriak zeintzuk diren, demagun, burura etortzen zait, portuetan akaso, portu ingurikoetako kostetan topatuko dena da, horre arrantza kutxen poliespam hoiek, arrantza kutxen plastiko zatiak, horre lan egitearen ondorioz hautsi egiten direlako, eta alakoak esperantzarik baduzue horrelako punturaino heldu dadin zuen ikerketa? Azkenean horrek lan handia suposatzen du, eta badakigu azkenean ere baiela beste proiektu batzuk eman direnak edo emaiten arienak ere horren baitan aidenak. Orduan saiatuko gira ere existitzen diren proiektu horiekin ere harremana egitea justuki azkenean hain beste baden, eta erreten duzuen bezala, iturriak identifikatzea biziki importantia dela. Jakitea nundik, nola egiten dugu ere gure ibaietatik itxasorat ez iristea ere, edo plastiko horiek ibaietarat ez iristea. Orduan, badira hain beste faktore edo hain beste erronka, proiektu honek ez dituela denak hartzen ahalko, hain handia den erronka. Baina saiatzia eta gero 3 urteko proiektu bat da, momentuz, 3 urteko finantzamendua badugu, Poktefaren baitan, Europako diru laguntza bat, eta gero ikusiko dugu, ez? Ea urgunako joeten giren, edo sortuko diren galdera horiek proiektuaren baitan, nola erantzuten dugun, edo bai, hori joanen gira, pixkanaka, baina erronkak handiak dira. Getarian bildu zen ituzten proiektuko eragileak, herri ezberdinetako ordezkariak, aipatu duzu, zehazki, Hendaian zeharazo zuten, Mutrikuko ere bai, hor, udalerri ezberdinetako ordezkariak elkarrekin hitz egiten hasten direnean, proiektuaren bueltan identifikatzen dituzte amankomuneko arazoak plastikoarekin. Bai, noski eta batez ere Euskal Kostalean direnak, azkenean gure kostalean diren herri horiek egunerokotasuna. Gutxiago edo gehiago, baina azkenean badakigulako itsasoan, bai arrantzaren beherakada, ze beherakada handia ezagutzen ari duan eta ze kezka sortzen duen, nola mantendu gure, eta hori beste parte
beste bat da ere, nola mantendu gure arrantza hemen Euskal Herrian, eta gero, plastikoa, badekigulako, itxasoa plastikoz josia dela, ez? Eta hori nola erantzun, eta bakigu gurea azkenean Xina hori lan bat dela, eta orduan nola erantzun, zen da tonak dira itxasuan diren gaur, eta egunero pilatzen direnak, segitzen dute horrat iristen. Orduan, bada, bai, kezka handia, eta guk bakigu azkenean tanta bat dela, edo saiatuko giela, ez? Erantzun txiki bat emaiten hori bai. Aipatzen zenuenen ere bai, itxasontzi abandonatuen arazoa, zenbaketarik edo egin duzu Euskal Portuetan zenbat ontzi abandonatu egon daitezken? Hasi ginean, Jusukik hartu genuelarik edo bildu ginearik udalekin, eta momentuz egia da, behintzat Euskal Herrian biziki gutxi dela. Badena, Kirol Portuetan gaur egun ezagutzen den, edo udaletatik eman diguten kopurua biziki txikiak diela, eta horretik ikusi zen, zerretik ez gehitu itxasondakinak, edo ondakinetatik dien plastikoak, momentu untan kopuru hainitzik ezpaita, edo askirik ezpaita bide bat eman alizaiteko. Bai, aipatu nahi nuke, azkenean hor proiektu hortan giren eragile desberdinak, lortu dugulako azkenean hainbat eragile elkarrikin ezartzia, eta uste dugu horrek aurrerantzean ere beste proiektu batzuk edo beste harreman batzuk sortzen al dituela. Udalbiltza da proiektu honen buru dena, eta eramaiten duena momentuz lidergoa deitzen dena, eta lortu dugu Baionako fakultatea, UPPA, dela Université de Po et de Pays de la Dour, Paueko Unibertsitatea, Baionako fakultateko erakasleekin, EHUko plentziako itxas estazioa, eta orduan hor guretzat biziki importantea zen, bi aldetako unibertsitateen arteko lanketa tekniko hori, azkenean ere egitea, Estia, bidarteko ingenierietza eskola, eta gero baditugu Lehertiker kooperatiba, polimeroen inguruan lanketa handia egiten duguna birziklapenaren inguruan, nahi ditugulako azkenean teknika desberdinak batu eta ikusi. Irtenbide guziak azkenean plastikoak anitzak dielako, ez da plastiko bakar bat, eta birziklatzeko moduak anitzak izan behar dira. Plastiko bakoitzari erantzun ahal izaiteko. Eta gero, baditugu, alde teknikoan ere Institut Français des Huiles Végétales Pures deitzen dena, Doni Banelo itzunen garaian izan zen proiektu bat olio erabiltzeko lehengai bezala itxasuntzietan, eta horiek badute ezagutza eta hasieratik hor dira proiektuan, eta gero dugu Altanz dela enpresa bat, justuki kate guzia saiatu gira, kate guzia osatzen, pixkat hasieratik iturriak identifikatzen, sortuko edo sortzen diren produktu, bigar mailako produktu hoiei bide bat emaiteko, eta azkenean saiatzia kate oso bat disinatzen eta eraikitzen. Adi izango bera, kate horrek ematen duen emaitzara, Clara Rullet, Udalbiltzako zuzendaria, mila esker gurean izategatik. Bai, mila esker zuri. Eta, Joseba, ez dakit, zer iruditu zaizu proiektua, aipatuko dugu, zu zarautzen bizi zara, plastiko hondakinei dagokienez kezkarik edo arazorik bada, bertan? Nik uste dut kosta guztian dagoela, ez? Baina, nik uste dut herri batetik haratago ni bintzat lehenengo ideia konpartitu nahiko nukena da udalbiltza egiten ari den lan itzela, ez? Hainbat arloetan. Gogoratzen du duela hilabete batzuk ere, hemen bertan egon ginala zaintza proiektuen inguruan, ateratzuen gidaren inguruan, kultura egitasmoak ere badituzte, gaurkoan entzun berri duguna, Clara Rulleten eskutik, eta nik uste dut lehenik edabein hori azpimarratu behar dela. Ez berak aipatzen zuen txinaurri lana, nik uste dut udalbiltzak ez dituela normalean, ez? Izugarrizko titularrak lortzen, baina izugarrizko lana egiten ari da, esparru ezberdinetan, eta nik uste dut erakusten ari dela, edo maila batan apurtzen ari dela, edo indarra ematen ari dela, udaletatik, nolabait, nik uste dut ez badugula denok imaginario bat, ez? Udalgintza oso lotuta doala bakarrik hirigintzarekin, eta aldiz nik uste dut, beraiek
olako proiektu martxan jartzen erakusten ari digutela, udaletatik, esaten nuen bezala, oso arlo eta esparru ezberdinetatik, eraldaketa prozesu oso garrantzitsuak eman daitezkela, eta kasu honetan, dakagu arazo global bat itsasoan plastikoarekin, eta lema ekologista hori gurera karriz, globalki pentsatu, baina lokalki aktuatu, nik uste dut udalbiltzak egin duen proiektua ikaragarria dela. Beti izan da ere, zalantza piztu izan didan elementuetako bat, nolatan den posible gure soberakina, gure zaborra guk hutsaren urrenaren balio ematen diogunaren horri, beste batentzat aberastasun iturri izatea, ze gure zaborrak aberastasuna, lanpostuak eta negozioa pizten ditu zentzu guztietan. Bai, hala da, gertatzen dena da, negozio egin daitekela, nolabait gure hondakinen erabilpen batekin edo bestearekin, gure hondakinak erabili daitezke organikoa egiteko, eta beraz, lurran oraindik ere, aurrera begira, baliagarria izan dadin, eta kasu honetan, demagun baratzetarako, edo nekazaritzarako baliagarria izan dadin, jartzen ari nahitzen adibidea, baina hondakinak ere erabili daitezke, usurbileko errauska joan ere, beraiek esaten duten bezala, ekonomikoki balorizatzeko ez. Orduan, negozioa alde batera edo bestera egin daiteke, hori da azkenean ulertu behar dugu, ekonomia zitziten dugunean, ekonomia tresna bat dela, eta beraz, kasu honetan negozioa ere izan daiteke tresna bat, kasu honetan hondakina den zerbaiti balore bat ateratzeko, kontua da balore hori egiten den, kasu honetan, transizio ekologikoari jarriki, edo besterik gabe egiten da, negozio gutxagatik, diru ateratzeagatik, eta poltsikoa betetzeagatik. Eta ikustu dut, kasu honetan adibidea dela beharko lukenaren norabidean. Minutu bat, besterik ez zaigu gelditzen goizeko 9 izan daitezen. Inoiz pentsatu duzu nolakoa den euskal emakume musikarien errealitatea Euskal Herriko musika industria barruan? Kanpotik adibidez, The Baboon Show, tortzen zaigu Euskal Herrira eta denok gaude erotz zoratzen emakume horrekin, lehenbiziko abestian ja botatzen da publikora, berreatzen du, daka kriston jarrera oldarkorra, baina zentzu honean, da super makarra, eta esango nuke Euskal Herrikoa balitz horrelako emakume bat ez litzatekela egongo lehen lerroan. Niretzako idealki izango litzake musikaren bueltan da ondena eta eszena leku bizigarriago bat izatea idealki igual hori. Emakume musikarien bizipen eta hausnarketak lehen lerrotik ezagutu ahal izango ditugu. Edo ontzan momentun bat, ezakit, ariketak iten estudio baten, talde bat grabatzen. Maia ez dijoa, ezakit eman mikrofono daude, zirkuitoz de bondo entxufatu, ezakit zer, eta igual... Goizeko 9 dira, eta azken ordukoi dagokienez esango dugu 3 pertsona hil direla astearte honetako gauean Miranda de Ebron izandako sute batean. Hildako ez gain, ezbeharrak 5 pertsona zauritu utzi ditu, tartean 7 eta 11 urteko 2 adin txikiko. Lander Martínez, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzule. Sutea bart gaueko 11 laurden gutxiak aldera izan da Euskal Herriko mugatik oso gertu dagoen Miranda de Ebro udalerriko etxebizitza batean, herriko erdigunean. Europa Presi udaleko iturriek eta larrialdi zerbitzuek jakinarazi dietenez, 3 pertsona hildira sutean eta beste 5 lagun ospitaleratu behar izan dituzte zauriengatik, horien artean 7 eta 11 urteko 2 haur. Ezbeharraren lekura herriko udaltzainak, Espainiako Polizia Nazionala, Miranda de Ebroko suhiltzaileak eta larrialdi sanitarioetako zerbitzuak bertaratu ziren 2 bizi euskarri aurreratuko ambulantziarekin eta oinarrizko bizi euskarriko beste 2 ambulantziarekin. Larrialdi zerbitzuetako langileek tokian bertan hartatu zituzten sutearen biktimak, bik berpizten saiatzen ari zirela galdu zuten bizitza. Azken hildakoak ospitalera iritsi ostean. Osasun zerbitzuek ospitalera eramandako pertsonen artean esan bezala 11 urteko mutil bat eta 7 urteko neska bat daude. Ez dago zaurituen egoeraren informazio berriturik. Eta unaren ondik norakoak aipatzeko ere gurekin daukagu Itxaso Leon lankidea. Egunon?
Gaur ez da itxaso zaloa badiola naiz, egunon zuei ere. Bueno, gaur izango ditugunen artean, Errenteriako udalaren agerraldia administrarien plazetarako hautaketa prozesua aldi baterako etetearen inguruan 11:00 izango dau. Bestalde Donostiako Euskal Herria Bilduk prentsaurrekoa emango du etxe bizitzaren inguruan. Nafarroako parlamentuan memoria militar demokratikoaren aldeko elkartearen ordezkaritza batek memoria demokratikoaren arloan egindako lana azalduko du. Bestelako prentsaurreko bat ere deitu du Negu Gorriak plataformak. Algeriako familia batek bi neskato txikirekin ia hilabete darama Iruñeko udalaren aldetik inolako bizitoki irtenbiderik jaso gabe, eta horren inguruko zehaztasunak emango dituzte. 4 lagun deklaratzera deitu dituzte ere. Palestinari elkartasuna adierazteko Starbucks enpresak Iruñeko aldezarrean duen establezimenduan jasandako kaltengatik jarritako salaketaren ondorioz, eta hau ere hurbiletik jarraituko dugu. Bestalde kontseiluak ekainaren 13ko mobilizazioa aurkeztuko du Bilbon goizeko 10:00, eta gaur izango ditugun berritasunen artean ere Nafarroaren eguna haren aurkezpena egingo dute. Ekonomiari dagokionean 9:30, goizeko 9:30, Euskal Autonomia Erkidegoko angularien elkartearen agerraldia izango dugu Legebiltzarrean arrantzaren debekuaren ondorengo arazoei buruz. Industria defendatzeko taldearen premiazko bilera ere gaurkoan Ekialde Hurbileko gerraren ondorio ekonomikoak aztertzeko 5:30 izango da Zamudioko Parke Teknologikoan, eta bertan izango dira Imanol Pradales lehendakaria bera, Mikel Jauregi industria trantsizio energetiko eta jasangarritasuneko sailburua, besteak beste. 11:30 enpleguaren aldeko itun sozialaren bilera lehendakariarekin ere, Imanol Pradalesekin, eta ordu batetan ELA eta LAB sindikatuek zen patronalarekin bilduko dira lanbidarteko gutxieneko soldatari buruz hitz egiteko. Kiroletan pare bat kontu, Bilbao Basketek Aliaga Petmisko oaren aurkako partidua izango du, arratsaldeko 6:00 aurrera, eta Elordi eta Zabaleta eta Laso eta Albisuk material aukeraketa izango dute 11:00, eta kulturarekin amaituz Alejandro González Iñarrituren Karneiaren instalazioaren aurkezpena izango dugu 11:00, eta Dolmenen ibilbide aurkeztuko dute ere Bergarak, Elgoibarrek eta Arantzadik, hause, gaurkoan izango duguna. Diongo gara, eskerrik asko Zaloa. Gero artea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badu nabarmentzeko jazoraren bat? Ez dugu inolako gertaerarik aipatzeko lasaitasuna uneotan Euskal Errepideetan. Ados, eguraldiari dagokienez Euskal Herria lainotsu daukagu gaurkoan temperatura freskoekin. Une honetan 7, Gasteizen 4 gradu dauzkagu, 7 gradu Iruñan, 9 gradu lehen aipatzen genuen bezala Donostia, Mauleala, Baionan, 11 gradu Bilbo eta Donibane Garazin eguraldiaren ondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Partetik hasita, goizetik hasita da zeruan hodei asko izango da. Lehenbizi erdi eta goi mailako hodeiak izango dira. Ondoren goiz erditik aurrera hodei trinkoagoak sartuko dira, eta goiz erdian jada zaparrada txikiren bate du beste izango da Kantauriar isurialdean. Ez era handirik ezala ere. Ondoren eguerdi aldera zertxoak giro lasaiago izango da, eta ondoren arratsaldeko lehen orduan mendebaldetik barrena fronte bat iritsiko da, eta frontenek euri gehiago ekarriko du. Zaparadak mendebaldetik ekialdera zabalduko dira. Gehien bat Kantauriar isurialdean botako du, ego isurian euri gutxi izango da, baina ipar isurian ere oso zaparada txikiak izango dira, eta orokorrean ez da euri askorik egiterik espero. Goizean ego mendebaldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute. Minimoak 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean, eta ego isurian 12 eta 14 gradu bitartean. Temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki mendebaldean. Informazioaren aria. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen.
Momentu bat ezaztu. Badator Loraldia Festivala, martxoaren 9-tik 28-ra. Sormen ezberdin baten bila, hauxe da zure aukera. Musika, teatroa, dantza, hitza eta berpizkunde kultura lindartsua. Erosi sarrerak loraldiafestivala.eusen eta bizitu Baga Biga Iga Maurizia. Zure lekua hemen duzu. Loraldia Festivala, Euskal Kulturaren loraldia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Goizeko 9:08 hemen jarraitzen dugu, naiz irratian informazioaren arian eta analisi mailaren tenorean. Esango dugu argiak egindako ikerketa batek agerian utzi duela batalde antolatu bat lan eskaintza publikoei helegiteak jartzen ari zaizkiela euskara eskakizuna atzera botala murrizteko helburuarekin. Errenterian esaterako 25 administrari kontratatzeko lehiaketak geldiarazi behar izan dute helegite hauetako batek sortu duen ziurgabetasunaren ondorioz Unidas por la Libertad Linguística talde euskarafobo antolatzailetako batek jarri zuen helegitea, postu horiekiko inolako interesik izan ezarren, salatzaileak plaza finkoa duelarik Osakidetzan. Norbaitek izena eman eta helegitea jarri beharko luke, azterketara joan beharrik ere ez dago, zenbat eta gehiago hobe bihar inpugnatu beharko litzateke doan da abokatua. Unidas por la Libertad Linguística WhatsApp taldean argitaratutako mezuetako batzuk baino ez dira. Argiak astearte honetan argitaratu dituenak hainbat hilabetetako ikerketaren ostean. A ver, yo si impugno no es porque me interese. Yo la plaza, por ejemplo, en el hospital ya la tengo. Maria Isabel Beiras osasun arloko langile eta aipatutako WhatsApp taldeko administratzaileetako batek audio bidez onartzen zuen ez zuela inolako interesik errenterian eskaintzen ziren 25 lanpostu publikoekiko, berak baduelako plazaia da ospitale batean. Modu honetan deitzen zituen talde horretako kideak berarekin batera salatzera. Voy yo contigo de la mano, ¿vale? Me he puesto yo como en cabeza, entonces yo ya he dado mis datos y entonces tenemos hasta el fin de semana para que des tus datos. Errenterian administrazioko langileak kontratatzeko 25 postuko lan eskaintza publikoa C1 euskara maila eskatu izana dagakoa. Euskararen aurkako oldaraldi betean eta epaileen orain arte ezarritako aurrekariek behartuta, Errenteriako udalak bertan bera utzi behar izan du lan eskaintza publiko hau. Argiarekin izandako elkarrizketetan, Maria Isabel Beiras Nogeirak onartu du bera dela deialdiaren aurka helegita jarri duen pertsona bakarra, baina ukatu egin du horretarako babesa bilatzen saiatu izana, hedabide horrek argitaratutako mezuak eta audioak gora bera. Sabin, que es el que lleva todo de euskera de Nonchat, o sea, te lo explica fenomenal. Le puedo dar tu número de teléfono que te llame y así te lo explica todo. De todas formas, el recurso ya lo están haciendo con mi nombre, ¿vale? O sea, tú irías añadida conmigo. Beirasek aipatzen duen Sabin hori, Sabin Zubiri euskara denontzat izeneko taldeko burua dela jakin ahal izan du Argiak. Euskadiko hizkuntza politikari buruzko eztabaida oinarri pluralistekin sustatu nahi duen usteko taldea. Hau da, baina azpimarratu behar da ere berean Sabin Zubiri Komisiones Obreras sindikatuko kide dela eta normalean euskara eskakizunen aurka jarritako helegiten berri ematen duena. Beiras bera ere Komisiones Obrerasen gertukoa da. Hola Mabel, Maider. A ver, no soy muy de audios, pero os paso ahí un pequeño audio y una explicación por escrito de lo que... Egoera honetan, aipatu beharra dugu albistea, ez dakit, Joseba, zein presio eragin dizu, esan beharra dago, zalaparta behintzat euskaltzalen artean piztu dela. Bai, nik uste dut ez, azken hilabete luztetan jasotzen ari ginen etengabeko
sententzia eta erabaki judizialen inguruan, denok buruan genuela horren atzean bazegola, ez? Oldarraldiak ez direla besterik gabe martxan jartzen eta egun zitekela, eta orain demostratu dela, badagoela talde antolatu bat hori aurrera eramaten, ez? Nik uste dute, olakoak baliagarriak direla, besteak beste ere, bakoitza bere ispioaren aurrean jartzeko, eta kasu honetan nik uste dute, erabat salgarria dela komisiones beraren jarrera eta papera, azkenean berako adituelako arduradun batzuk, momentu honetan abokatua eskaintzeraino iristen dena, eta kasu honetan, eskaintza publikoak edo lan eskaintza publikoak oztopatzen ari dira, eta kasu honetan nik uste dut ere benetan azpimagarria dela, ze motatako antolaketa, ze motatako erasoaldia, ze motatako oldarraldia justo minorizatua den hizkuntza baten aurka, ez? Izugarria da benetan beraien diskursoaren atzean nolabait ere irudikatu nahi izatea, hemen badirela nolabait euskararen erabilpena eskatzen delako, nun eta zerbitzu publikoetan lana egiteko, norbait kaltetua izan daitekela, hain zuzen ere euskaldunok eta euskarazko hizkuntze hiztunak garenean hain zuzen ere euskal administrazioaren erdalduntze prozesu etengabe hau egunerokoan pairatu behar dugunak. Ez benetan izugarria da, eta nik uste dut, oso positiboa dela edo pozik egon beharko nukela horrelako errealitatea salatu delako, mahai gainean jartzen delako, eta ikusi beharko da, orain, implikatutako personak eta eragilek ze jarrera publikoa hartzen duten, eta nola defendatzen duten, olako jarrera. Nik uste dute aipatu zuen bezala, harreman plazarekin edo eskaintzarekin harreman zuzenik ez duten personak ere errekursoak aurkezten egoteak nik uste dute erakusten duela benetan ze motatako jendiajearekin ari garen kasu honetan harremanean edo hitz egiten. Horre, berezeki abokatu bati egiteko kontsulta ere bada, alako egoera baten inguruan, nola erantzun beharko litzateken, zein izan beharko luken baliabidea, ea posible ote den, behin plaza bat esleituta beste batekiko, erreklamaziorik ere egitea, ez dakit, zer iruditzen zaizu, edo behintzat ere, gizarte mailan ere ikusten da, albiste honek, eragin duela, bere reakzioa, ez dakit, egongo da, erantzun antolaturen bat, edo? Nik ikusi beharko, ikusi beharko ala lehenik eta behin, esaten nuen bezala, afektatuak itzen abizenekin, beraien audioak entzuten ari gera atzo ezkeroztik, eta nik uste dut importantea dela beraien erantzuna ikustea, eta bai uste dut, lehen esaten nuen bezala, denok kontziente ginala, oldarraldi honen atzean egongo zela zerbait, eta hori argitara ekarri denean, nik uste dute baliatu behar dugula momentua, erantzun sozial bat artikulatzeko, eta kasu honetan, euskalgintzari egiten ari zaion kalteaz aparte, lehen esaten nuen bezala, administrazio euskalduntzeko eta hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen, beharrezkoa diren neurriak ateralizateko. Eta horrek adibidez eskatzen du, legebiltzarrean eztabaidan dagoen gaiari ere behar bezala heltzea, eta nolabait, Espainia justiziatik, egiten ari diren eraso hoiei aurre egiteko, nolabait egoera blindatuko duen edo bermatuko duen, nolabait legedia eta araudia egin alizatea, aurrera egin alizateko, eta erasoaldi hau gelditzeko. Bagoitzako 9 eta 4 pasada, esango dugu ere, segurtasuna eztabaida iturri, ala gaurkotasunaren parte badela, egungo testuingura zein ertzaintzari dagozkion azken albistaka epaitzeko gurekin da, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua. Segurtasun sailburu jauna, egunon? Egunon. Euskal gizartearen kezken artean, segurtasuna ze puntuan da eta zeintzuk dira kezka sortzen duten elementuak?
Bueno, udal mailan eta Euskadi mailan ere bai, azkenaldi honetan egiten ari diren gizarte azterketa ezberdinak kokatzen dute segurtasunaren inguruko kezka, gure gizartean agertzen diren kezka nagusienen artean, ez? Hor daude, lehenengo mailan agertzen da etxe bizitzaren inguruko kezka, badago baita ere bizitzaren garistitzearen inguruko kezka bat, osasunaren ingurukoa edo osasun sistemaren ingurukoa ere bai, eta gero horra geri da aurreko urteetan baino indartsuago segurtasunaren ingurukoa. Hau adierazten dute, han eta hemen, uste dut, herririk gehienetan egiten ari diren inkestak. Egia da, ez dela modu berean agertzen kezka hau hiririk handienetan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, edo txikienetan, seguruna, segurtasun egoera ere ezberdina delako batzuetatik besteetara. Zerk eragiten duen kezkarik handiena? Bueno, nik uste dut badagoela alde bat inkestetan agertzen ez dena, eta kaleko segurtasunarekin zerikusirik ez duena, eta nik hori lotuko nuke gure inguruan munduan gertatzen ari den guztiarekin, ez? Badago, incertidumbre moduko bat, nora doan mundua, eta ez daukat dudarik horrek kezka sortzen digula danoi, etorkizunari buruzko kezka bat, eta horrek badu eragina segurtasunaren inguruko percepzioan, ez? Eta gero, egia da, delitu edo infrakzio mota batzuk ugaldu egin direla, azken urteetan gure artean, eta hoietan beldurrik edo kezkari gehien sortzen dutenak dira lesio fisiko batekin edo indarkeria erabilita egiten den lapurreta batekin zerikusia dutenak. Orduan, hau da kudeatzea tokatzen zaigun egoera, ezta? Eta esango nuke bukatzeko, badaudela datu egiazko batzuk adierazten dutenak zenbait delitu klase igo egin dela gure artean, azken urte hauetan, baina baita ere esango nuke datuetatik aruntzago badagoela percepzioaren eragin bat ere segurtasunaren inguruan. Hain zuzen horre, aipatzen dute pertzepzioari dagokionez ere, eragina daukala azken aldian asko eztabaidatu den elementu bat, hau da, nolatan eman behar den atxilotu baten jatorria, onartu zenuen, eskuin muturraren ala peperen presioak egon direla tarteko, hau diskurtso arrazistari bide emateko baliagarritasun baten sortzeko aukerak kezkarik sortzen du? Nik ez dut uste gure gizartean segurtasunaren inguruan dagoen eztabaidan hau gaietako badanik. Nik uste dut gehiago ertzaintzak bere prentsa oharretan edo bere estadistiketan biktimen eta delitu gileen, ustezko delitu gileen jatorria aipatzearen inguruko eztabaida gehiago dagoela arlo politikoan. Edo gizarte ordezkari bezala agertzen diren zenbait talderen inguruan, ez? Ez dut uste gizarteak hau segurtasunaren inguruko kezkaren barruan kokatzen duenik. Nik, uste dut ez, hala da, ez nuen ongi asmatu lehenengo honetan hitz egin unean, nik ez diot beldurrik eskuinaren eta eskuin muturraren presioari, uste dut eskuinaren eta eskuin muturraren aurka borroka egin behar dela, argumentuekin, eta batez ere, segurtasunaren inguruko kontu hauetan. Baina, adierazina izan nuena, eta berbada ez duen asmatu, izan zen, guk presioa handia daukagula legebiltzarrean datu horiek emateko. Eta ezin diogu ezetza eman datu horiek emateari. Orduan, azkenean gu behartuta baldin bagaude datu horiek legebiltzarrean ematera, eta gero datu horiek erabiliko baditu eskuinak edo eskuin muturrak bere gustura, zergatik itxaron behar dut nik hori gertatu arte. Nahiago dut horren aurrean, segurtasun saila eta ertzaintza izan daitezela datu horiek emango dituztenak. Hori adierazina izan nuen. Uste dut, benetan, eta inkestekala erakusten dute, eta ez genuke bestaldera begiratu behar, iruditzen zaidalako gizartearen zati batentzat kezka dela, benetan, kontu hau, uste dut gaizki egiten dugula bestaldera begiratzen badugu. Uste dut eztabaida honetan sartu egin behar dugula, eta datu guztiak mahai gainean jarrita eztabaidatu behar dugula kontu hauetaz. Eta horregatik hartu dugu erabaki hori. Eta gero, biztan da, jende askori gertate zaio, delitu baten edo infrakzio baten berri jakiten duenean, bere ala jartzen dio jatorri bat delitu horri. Eta ez da hola. Hemen mundu guziak egiten ditu delituak. Eta uste dut, hobe dala, mahai gainean jartzea, zerbait gertatu denean, zer dagoen, benetan, horren azpian edo horren atzean. Eta hori da neurriaren helburua.
Eta horrez dakite okurritzen zait ere, pertsonen jatorriaren ordez, zergaitik ez da ematen pertsonaren erroldalekua? Bueno, kasu askotan ez talako errez persona horiek identifikatzea, eta igual erroldarik ere ez dutelako. Bestalde, honi buruz hitz egiteko ere bilera izan zenuen, Mikel Manzisidor Arartekoarekin, zein izan da topaketa honen emaitza? Bueno, nik gure taldeak agintaldiaren hasieratik eduki du helburu bezala Arartekoarekin, eta Arartekoa erakunde bada harremanik eta formalena eta egokiena edukitzea. Aurreko bi agintaldietan, kultura eta hizkuntza politikan izanean arduradun bezala, 8 urte haietan ere gure taldeak helburu hori izan zuen eta bide hori jarraitu zuen. Eta orain ere horrela izango da, errespetuzko harreman bat, legebiltzarrak sortutako erakunde bada, eta zor diogu errespetu hori, horretarako sortu genuen, eta beraz, Arartekoarekin izan behar dugun harremana, izango da, arautua dagoen bideetatik joango dena, eta elkarri jakinerazi behar dizkiogun gauzak, erabakita dauden bideetatik adieraziko dizkiogu, bai behintzat gure kasuan, eta ez edabideen bitartez. Beraz ez duzu xetasunik eman nahi bilera horri buruz? Ez, elkarrizketa batean gaude, Saila eta Arartekoa, eta elkarrizketa bide horrek eman behar duen fruitua. Bask Segurtasun Foro izeneko eztabaida prozesuan ere murgildua da Saila, nolakoak dira bertatik irteten doazen ondoriak? Bueno, lehenengo aipatuko nuke dagoeneko 18 batzar egin ditugula eskualde ezberdinetan. Eta Sailean oso pozik gaude izaten ari den partaidetza mailari buruz eta partaideen kopuruaren inguruan. Eta baita ere, ze modutan gertatzen diren eztabaidak. Eta daukagun, esango nuke pozik handiena da, bilera horiek edo batzar horiek amaitzen direnean, bertan parte hartu dutenek adierazten diguten, satisfakzioa, batzarra zelan edo nola joten den ikusita, ez? Batzar hauek edo foro hauek lagundu digute nolabaite sailkatzen zeintzuk diran segurtasunaren inguruan herritarrek dauzkaten kezkak, eta, segurtasuna modu zabal batean aztertzen ari gera. Hor sartzen da herritarren edo kaleko segurtasuna, baino baita ere aldaketa klimatikoa, edo autoritatearen eta baloreen galera, edo fake news, edo gezurrezko albisten kontua, ez? Beste zenbaitekin batera, edo drogarekin batera, horiek dira agertzen ari diren kezkarik nagusienak. Eta foro hauek aukera ematen digute, horieteko bakoitzean sakontzeko, eta bakoitzaren inguruko proposamen ezberdinak jasotzeko. Foro hauen helburua da, gure sailak, konpromisoa dauka, urte hau amaitu aurretik, datozen urteetarako segurtasun plan nagusia onartzeko, gobernu batzordean onartu beharko dugu, legebiltzarrera ere eramango dugu, eta prozesu honek horretarako balio behar digu. Bazkatzeko egin behar dugun, jaten emateko egin behar dugun plan berri horri. Segurtasuna kontzeptu zabala, bada, bizi seguru bat, bizi duin bat izaterekin ere parekatu daiteke, segurtasunari buruz hitz egiten, eta esaterako foro hauetan ere aipatzen da, seguru bizitza ere izan daitekela, baldintza duinetan bizitza, lana izatea, etxe bizitza bat, holako oinarrizko elementuak ere barne biltzen dira? Bat nator zurekin, eta egin duzun gogoetarekin, eta ez hori bakarrik. Uste dut etorkizunari begiratzea, eta gure herriak seguruago sentitzeko beharko dituen neurriak hartzea ere horretan sartzen dela, eta uste dut Imanol Pradales lehendakariaren gobernuaren helburu nagusietako bat dala, ez? Entzuten dudanean Mikel Jauregi sailburua, industria sailburua, han eta hemen entxufeak eskatzen datozen urtetarako behar dugun energia eta argindarra eduki dezagon, horretaz ari gara, segurtasun hori edukitzeaz, edo hezkuntzatik edo unibertsitate sailetik egiten danean apustu bat Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, eta Donostik Physics Centerrekin batera, Quantum Donostian eraikitzeko, eta mundu kuantiko berri hori, etorkizuneko mundu hori ekartzeko gure artera, hori ere segurtasuna da. Hainbat arlo daude, dudari gabe, eta uste dut ongi esan duzula, etxe bizitzaren inguruko kezka hori ere hor dago, personek, gure herritarrek eskatzen digutelako segurtasun bat datozen urteetarako, eta segurtasun horrek kasu askotan zer ikusia du bizitzeko eta etorkizun bat edukitzeko oinarrizkoak diren kontuekin. Horiek danak sartuko lirateke segurtasunaren ikuspegi nagusi batean. Gu
segurtasun foroetan ez gara horraino iristen. Guk gaiari heldu diogu, nolabait bai Jaurlaritzan eta bai beste erakundeetan segurtasunik gertueneko horrekin zerikusia duten gaiei. Eta hor sartzen dira, herritarren segurtasuna, errepiden segurtasuna, sartzen da gure ingurugiroa eta gure basoen zaintza basutei aurre egin ahal izateko, edo lehen aipatu dizkizudan beste kontu horiek, baloren krisi hori, edo drogaren inguruan nabari dudan kezka handi hori. Eta beste aldetikan ikusita, pertsona batek delinkuentziara jotzeko zenbateko eragina dauka, pertsona horrek bizi dezaken prekarietate egoera edo aipatu dugun segurtasun falta horiek zentzurik zabalenean? Bueno, nik ez daukat tesis bat honen inguruan, egunero entzuten ditut honen inguruko eztabaidak. Batzuei entzuten diet esaten, edo nolabaite justifikatzen delinkuentziaren sorrera eta izaera baldintza sozioekonomikoetan dagoela, ez? Eta beste batzuei entzuten diet nola eskatzen duten ez ditzagula behin da berriro aipatu arrazoi horiek delinkuentzia edo infrakzioak daudela esateko, ez? Nik ikusten dudana da, alde batetik badagoela gure artean bizitzera etorri den multzo handi bat, bere etorkizuna lantzen ari dena, eta hoien artean batzuk oso egoera baztertuan daude, eta oso zaurgarriak dira, eta pobreziari gorrianean bizi dira, eta horiek behar izan batzuk dituzte. Nik ez dut hori delinkuentziarekin lotzen. Nik uste dut, badaudela, hoien artean, gure artean dauden bezala, delinkuentzia bizimodu bezala aukeratu duten personak. Eta ikusten dudanean, persona batek, edo zein dela bere jatorria, izan hemengoa, edo izan beste lurralde batekoa, ikusten dudanean persona batek, ez dakit astean 19 lapurreta egiten ditula, hor uste dut beste zerbait dagoela bere egoera sozioekonomikoarekin zerikusirik ez duena. Uste dut dagoela, bizitzaren aurrean jarrera bat, eta nik horrela ikusten dut, baina esaten dut ez daukat tesi bat, ez da bai da badago, eta interesgarria eruditzen zait, ez da bida hori. Bai, hala da. Berriki ere, estatu zenuen Sestaoko liskar batean, ertzaintzek indarra erabili zutela, jakin dugu, zer gertatu den agente hoien jarduna, horre jo puntuan jartzeko eta irregular hitza ere erabiltzeko? Bueno, ni ez naiz nor ertzain horiek zer egin zuten esateko. Nik esan nuena legebiltzarrean da, gertakizun horien inguruko irudi batzuk daudela, udaltzaingoak izan zituenak eta justiziak dituenak momentu honetan, eta azterketa egin duten barne arazoetarako zuzen buruzagitzakoek uste dute egon daitekeela indarraren erabilera bat gertakizun horietan, istilu horietan, eta horregatik erabaki zen horren berria ematea, erabaki zen barruan ikerketa bat astea, eta erabaki zen biktima izan zen emakume baten salaketa jasotzea justiziara eraman, eta epaitegiek aztertu dezaten gai hau. Bestalde ere, epaiketa baten menpe dago ere, baita Iker Aranaren auzia, bertan ikertzen ari dira, foam tiro bala bat bota zuen polizia agente baten jarduna, Amaia Zabarteren kasu edo Taxuer Pazosen kasuak ere aipatu izan ditugu azken urte hauetan. Izan dira, jarraian agenteen partetik, zalantzan jarri izan diren hainbat jardun. Arazoa dago, polizia agentek erabiltzen duten indarraren proportzionaltasunarekin? Bueno, nik uste dut ez. Ertzaintzan momentu honetan 7.200 agente daude, eta agente horiek egunean 24 orduz lan egiten dute, urteko 365 egunetan, eta era guztietako egoerak eta gertakariei aurre egin behar izaten diete, ez? Eta nik uste dut kasurik gehienetan behar dan bezala egiten dutela beren lana, eta uste dut herritarre gainera horrela balio esten dutela. Egon litezke tarteka edo tantaka jokaera desegoki batzuk. Eta nik esango nuke kezka edo duda sortzen duten kausari gehienak momentu honetan auzitegietan daudela. Ez dut imaginatzen goragoko instantziarik eta instantzia inpartzialagorik gai guzti hauek aztertzeko, ikertzeko eta behar dan erabakietara iristeko. Eta horrek jakina ondorio zuzena eta eragin zuzena dauka ikuspegi disiplinario batetik,
ertzaintzak eta segurtasun sailak jaukabide desegokien aurrean hartu behar dituen neurriekin. Naizek kexa hauek izan dituzten pertsonak bildu zituen eta salatu zuten hainbat agentek ertzaintzako goi agintariek baino gehiago agintzen dutela. Badago horrelako arazorik edo kezkarik bada horren bueltan? Bueno, nik uste dut garak egin zuen publikazio horretan eraguzietako gauzak eta kasuak zaudela, eta uste dut hoiek banan-banan izango dutela, anageri ziren guztiek justiziaren erantzun bat. Beraz, justiziak oraindik egin ez duena, nik ez dut egingo, ez ditut gauza guztiak nahaztuko, ez? Eta nik uste dut, nik ikusten dudan ertzaintza gorputz jerarkiko bada, barruan ongi antolatu da, eta nik uste dut gauzak behar dan bezala egiteko eman behar diren irizpide guztiak ematen direla, eta eman behar diren agindu guztiak ematen direla. Baina seguru ertzaintzan, beste erakunde guztietan bezala, badagoela zer hobetua, eta nik konpromisoa ikusten dut ertzaintza osatzen duten gehienen partetik ariketa hori egiteko eta hobekuntza horretan pausoak emateko. Bestalde, ertzaintzako agenten hautaketa prozesuan filtraketak egon ote ziren argitzeko salaketa bat epaitegietan da. Hautaketa prozesuetan, orokorki, nolako influentzia izaten dute akademia pribatuek? Bueno, momentu honetan nik dakidala persona bakar batzuk aurkeztutako errekurtso ez aparte, dago kausa bat edo kasu bat, nolabaite esatearren akademien arteko borroka horren ondorio dana, eta ez du inork akademia salatu filtrazioak egon direlako edo egon zitezkeelako. Akademia batek beste akademia bat salatu du. Eta beraien arteko eztabaida batean gaude, eta eztabaida hori igo dute, edo eraman dute auzitegietara, eta kasu horretan ere, epaileak egin beharko du bere ikerketa, eta hartu beharko du bere epaia. Azken urte hauetan, egia da, ugaldu egin direla honen moduko akademiak, ertzainak eta udaltzainak, eta bestelako. Baina, nik uste dut funtzionario guztien prestakuntzarako sortzen direla honen moduko akademiak, hainbat eta hainbat daude gure erkidegoan, bai ertzainak prestatzeko, bai erizainak prestatzeko, bai haziendako funtzionarioak izan nahi duten personak prestatzeko, era guztietako akademiak daude. Eta, aktibidade lizito bada, eta, nahi nuke mundu guztiak bere lana behar bezala egitea. Bestalde, aipatuko dugu, bestelako sektore bateko albiste bat errenteriako funtzionarien hautaketa prozesuan ikusi dugu, dagoeneko plaza zuten langile publikoak beste prozesu batean sartzen direla bertako hizkuntza eskakizunei helegiteak jartzeko. Egon dira, udaltzainen kasuan, hizkuntza eskakizunekiko helegiteak, egon da, alakorik noizbait, ertzaintzak edo udaltzainak hautatzeko prozesuetan, edo albistearen jakitun izanik alarmaren bat edo kezkarik piztu izan zaizu sailburu bezala? Bueno, nik uste dut auzitegietan eta auzitegietatik datozen albisteak eta egunkarietan eta irakurtzen ari garen errekurtsoak eta aztertzen baditugu, konturatuko gara, kasu batzuetan auzitan dagoena lan eskaintza publiko bat dela, zerotik hasten den lan eskaintza publiko bat lanpostu batzuk betetzeko, eta beste prozesu batzuk daude egonkortze prozesuei lotuta. Eta uste dut, istilurik gehien sortzen ari den arloa dela egonkortze prozesuena, eta horrek agian mereziko luke azterketa bat. Ertzaintzaren kasuan ez dago egonkortze prozesurik. Ez dago langile interinorik, ez dago langile aldi baterako kontrataturik, ertzain dena funtzionarioa da, eta ertzaintzaren barruan egon izken gora berak izan izke, ascensoak eta ascensoak izango dituzten personak aukeratzeko barruan egoten diren lehiaketak esan dezagun. Eta hor ere, egon izan dira errekurtso batzuk, hizkuntza eskakizunei lotutakoak, batzutan erabatera, ebatzi dituzte epaileak eta beste batzutan beste erabatera. Eta ikusita alako egoerak nola jarraitu behar dira euskararekiko gorrotoa oinarri duten mugimenduak? Nik inoiz esan nuen, kultura eta hizkuntza politikaren itzela, nik euskararen aurkako oldarraldi deitu duen honetan, askok fokoa jartzen zuten epaileengan, ezta?
Nik beti uste izan dut, epaileen gana iriste ziren gai horiek ez zirela berez iristen. Sindikatu batzuk zauden, gai horiek eramaten zituztenak auzitegietara, eta persona jakin batzuk zauden errekursoak aurkezten zituztenak. Nik ulertu dezaket bere nahiak edo bere ambizioak betetzeko zeltasunak ikusten dituen persona batek errekurso bat aurkeztea. Uste dut hori gure arauen barruen dagoen zerbait dela. Kaltetuta, bere burua kaltetuta ikusi lezakenak bide guztiak egokiak diren eta legezkoak diren bide guztiak erabiltzea bere egoera hori bermatzeko edo hobetzeko ulertu dezaket. Ulertzen ez dudana da interes propio bat edo norberaren interesa jokuan ez dagoen kasuetan errekursoiek aurkeztea. Zer horrek uste dut beste zerbait adierazten duela eta horrere, ikusten ari da bezala talde organizatuak daude eta sindikatoren bat ere bai. Eta orduan uste dut, orain arte edo urte askotan ikusi ez genduen eztabaida berri bat sortzen ari da, hizkuntza eskakizunen inguruan, eta uste dut hau kontuz kudeatu beharko genukeen gai badela. Kontu guzti hauekin, gelditzen gara Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu, eskerrik asko gizonetan Naiz Irratia bisitatzeagatik. Zuei eskerrak eta entzulei egun ona opa diet. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz Irratian informazioaren ariaren 2. edizioan zaude. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz Irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen. Ustu egin du plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12 informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz Irratia. Zazpi dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10 12 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera Naiz Irratian 2. kafea. Minutu erdia besterik ez zaigu gelditzen, goizeko 10 gutxi izan daitezen, justu gabiltza beraz, Joseba, sentitzen du baino gaurkoan hementxen agurtu beharko zaitu ez du denborarik gehiagorako, baina mila esker goiz honetan ere guri laguntzeagatik. Mila esker eta egun hona izan. Berdin. Aipatu beharra dugu, ondorengo minutuetan korrika badatorrela, izan ere Euskara gara hori da korrikak aurtengo 4 goizetara zabaltzeko aukeratu duen leloa, martxoaren 19 atarratzetik irtengo da korrika eta 11 egun eta 10 gauren ostean martxoaren 29 Bilbon bukatuko da. Han Elordi korrikako koordinatzaile nagusiarekin mintzatu da Garazi Castaño. Eren sugeren itzala Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zer gara euskara beraz bagara maixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea. Xiberutikan mendebaldera. Geroz eta gutxiago falta da, motorrak berotzen hasia gara eta asko kakaso giarrak luzatzen ere hasiko zineten zeinek daki. Martxoaren 19 atarratzetik abiatuko da 24. korrika Euskara gara lelopean. 11 egunez eta 10 gauetan zehar Euskal Herriaren ertz erdigune eta iskin guztiak zeharkatu ostean martxoaren 29 igandearekin Bilbora iritsiko da.
Sarreratxo honekin honezkero piztu zaigu gorputza eta gu irrikaz baldin bagara korrika has dadin, ez dut pentsatu nahi nola gongo den gaurkoan gurekin estudioan dugun Ane Elordi, korrikako koordinatzaile nagusia. Kaixo, Ane, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Ez da ezer falta. Ez da ezer falta, egun gutxi batzuk baino ez, eta zuk esan dozun moduan gu be irrikaz, urte eta erdi luze honetan mimos prestatu dugu 24. edizio hau abiatzeko. Askotan ez delako kontuan hartzen ez, 2 urtean behin ospatzen da korrika, baina tarte horretan zuek ez diozue uzten lana egiteari, baina imaginatzen dut orain egun gutxi falta direla ere azken momentuko lan txiki baino potolo hoiekin ibiliko zaretela, ez dakit furgoneta prestatzen amaitu duzuen edo halako lantxoekin zabiltzaten oraindik. Bai, adibidez gaur bertan banator azken korrika batzorde nazionaletik, ez? Bertan egon gara 21 lagun mahai inguruan bilduta, bai hasiera eguneko azkenengo kontuak, oharrak, aparkalekuak, txandak, amaiera eguna, Bilbon zer, furgonetak, bitakorak banatu noiz eta horrelako kontuekin, bai. Bueno, beti gainera egoten dela zer gehiago eginez, zaila izaten da azken eguneraino zerrenda laburtzea. Aipatu dugu euskara gara dela aurtengo leloa. Ez dakit, zergatik hautatu zuen bereziki lelo biribil hori, esango nuke biribila gelditzen delako, eta zein den apur bat zabaldu nahi duzuen, eta asteotan eta hilabeteotan ere azken aldian zabaltzen ari zareten mezua. Bai, martxoaren 13an okerrez banago aurkeztu genduen kanpaina, eta guretzat oraingo honetan garrantzitsua izan da euskara hitza bera lelora ekartzea. Atzera begirada bate bota eskero, badaukagu arro herri hitzekin batzuk klika leloak erabili izan dugu azken edizioetan 10 urte atzera botata, eta batez be gaur egungo egoera eta euskararen egoera zein euskaldun ona begiratuta, ez? Aekaren irakurketa horretatik tiraka garrantzitsua iruditu zaigu, euskara hitza leloan bertan egotea. Horrekin batera azpimarratu nahi dugulako zein garrantzitsua dan helduen euskalduntzea, eta hizkuntzaren euskararen ezagutzaren behar hori ere azpimarratu eta lehen lerrora ekartzea. Atarratzetik abiatuko da korrika, eta okerrez banabil, bestela zuzenduko jazu, behin bakarrik gertatu da hori aurrez, ezta? Bai, normalean gainera hasierak edo abia puntuak ez dira errepikatzen, baina kasu honetan nahiko zaila zaigu atarratzetik igarotzea, beste herri askotatik igarotzen garen moduan ohikoa da, ez, edizio, baina kasu honetan atarratzetik 4. korrikatik ez gara igaro edo abiatu. Ordukoan 1985ean bertatik abiatu ginen, eta 20 edizio beranduago atarratzetik abiatuko gara. Tartean, atarratzek ez dau korrikarik ikusi. Imaginatzen dut ere beraz, herritarrak poz bereziarekin hartuko zuten albistea, eta orain ere apur bat urduri izango dira, ez? Herri txikia da, jende asko joango da. Bai, herri txikia da, baina egia da, eskualdeak berak erantzun diola korrika hasiera honi. Bertatik etorri zitzaigun proposamena, eta zergatik ez, erronka moduan hartu ere, egia da, Basaburua eskualdean, euskararen egoera ez dela ona, transmisioa eteten ari da, eskolan ez dauka behar besteko presentzia eta kaleetan ere ez da entzuten. Orduan korrikaren hasiera bertara eramatea bada modu bat pizgarri edo akuilu lana egiteko. Hain justu, 3.426 lekuko hartze egongo dira lehena atarratzen izango da, eta aurretiko 2.140 kilometro inguru, imaginatzen dut kalkulak egitera ere nahiko zaila izango dela, ibiliko dira hor gora eta berak, 11 egun eta 10 gauez jarraian. Inoizko parte hartzean diena egote aurre ikusi duzue, eta, batzutan imaginatzen dut zaila izaten direlak ez kalkulo horiek zehazki egitea, baina orain azken txanpan gaudela, berretsi dezakezue hori? Bai, guretzat bada erronka, zuk bota dituzun kopuru horrek 23. ediziokoekin alderatuz gero, aldean nabaria da, ez? Ia 500 bat lekuko hartze gehiago eskaini ditugu edizio honetan, eta azkenengo datuok eskuartean ditugunok, Ipar Euskal Herriko lekuko hartze gehienak eskuratuta daude, egia da Nafarroan, Araban, Gipuzkoan zein Bizkaian, gau ez diren horietan oraindik utsuneren bat badagoela, beraz norbaitek entzuten bagaitu
eta interesa baldin badu, jo hurbilekoen aekara eta emango dizuete argibide. Noski, entzuleren bat oraindik baldin badago, ezakiela non eta noiz korrika egin, begiratu bezala imaginatzen dut ere webgunearen bitartez egongo dela horretarako aukera, ibilbidea ongi begiratzeko, aukeratzeko. Herrialdetako korrika arduradunengana jota ere. Ederki. Bueno, egia da, lekuko hartzeko purua ere badala nolabait aurrez egindako sukaldelanaren ondorioa, ez? Eta adibidez azkeneko hilabetetan bai ikusi dugula publikoki ere, eragile, alderdi, sindikatu eta gizarte mugimenduekin erronda handia eta zabala egin duzuela, txikimendu bila. Orduan ezakit zein balorazio egiten duzuen eta apur bat ere aurrez aipatu dituzun datu horiek lan horren isla ote diren. Bai, eta ez soilik askotan datu edo kopuruetara mugatzen gara, ez? Baina modu kualitatiboan ere, egingo genduzan 50 bat bilera eragileekin, guzti horien babesa eskatu eta korrikan parte hartzera gonbita egiteaz gain, gerora ere, ez? Euskara gara leloa beraiena egin eta etorkizunean konpromiso batzuk hartzeko deia ere egiten dugu. Azaroaren erdialdean esan gendun, espero dugula, korrikarik anitzena izatea. Handiena, ez dakigu, baina behintzat anitzena izan daitela Euskararen aterpean guztiok bilduta. Egia da eta ezin dugu ahaztu akaso ilusioa dela korrikak pizten duen edo korrika ezaugarritzen duen elementu nagusinetako bat, ez? Indarrak bildu eta indarrak kalera ateratzeko unea delako korrika. Baina agian horrek ez dukentzen ere jakitun, egoerak gaur egun kontrako noranzkoan garamatzala, oldarraldi judizialaz ere oroitu bergarela, arnasguneetan edo oroar erabilera datuetan ematen ari diren atzerakadak edo, apur bat larritzen gaituzten zantzu horien inguruan, testu inguruaren inguruan, zein irakurketa egiten duzu, ez? Zuek ilusioa maigaineratuko duzue, ilusioa kaleraturako duzue, baina akaso, tentu zibili bergara ere eta jakin zein testu inguruk inguratzen gaituen. Bai, eta guretzat badagakoa korrikak berez sortzen dauen ilusio eta emozio festa hori modu egoki baten aldarrikapenerantza kanalizatzea. Guk 2 urterik behin hartzen dugu Euskal Herriko kaleak, 3 administrazio publikoetan egiten dugu korrika, gelditu garik, ez dago mugarik guretzat, baina gero zer, ez da? Orduan, bertan sortzen den magia guzti hori nola kanalizatu eta indar hori zelan erabili egunero sufritzen duguzan eraso horrei aurre egiteko besteak beste. Hori da benetan korrikara gerturatzen dan edozeinek, bai izan norbanako erakunde elkarte administrazio, ze konpromesu hartzen dugu guk, korrikan parte hartu bai eta ondorengoak zer, ez? Zentzurretan, konpromiso kolektiboak daude alde batetik, baina akaso Euskarara gerturatu eta Euskalduntzeko pauso individualez edo norbanakoak hartu ditzaken autu horiek ere garrantzizkoak dira. Esango nuke ere korrikaren muina zentzu horretan ere dela, ez? Aekaren jarduna sostengatu alizatea. Orduan, akaso bere buruari ere hasi gara galdetzen, badatorrela korrika, baina ia zer gertatzen den korrikaren eta 11 egun hoien ostean. Bai, ez? Guk 11 egunez Euskara gara oiukatuko dugu, baina 12garrenean Euskara izango gara, ere oiukatzen jarraitu nahi dugu, eta Euskara gara hori gure egin, eta benetan lelo sarrak gaur egunera ekarrita hizkuntzak egiten gaitu euskaldun, bakoitza izan jatorri bateko, ezaugarri bateko ala besteko, baina euskara da erdigunean jarri behar duguna eta hor egin behar da indarra. Eta zer da, apur bat 12. egun horretan egin nahiko zenuketen? Bai, apur bat lehen aipatutako kezka horretatik, ez? Guk kontziente gara Euskal Herria aktibatu egiten dela 2 urterik behin. Esan genezake korrika izango dela, bai Euskararen inguruan, bai bestela be, Euskal Herrian dagoen egitasmo handiena, ez? Mobilizaziorako gaitasune handiena daukana, baina kezka hori ez, 29an helduko gara Bilbora, eta dana ondo bidean Bilbo euskaltzalez eta euskaldunez beteko da. Eta 30an zer?
Orduan guk eta konpromisoak aipatu dodaz behin baino gehiagotan, eta guk gure buruari, guk gure buruari konpromiso batzuk hartzeko beharra edo jarri diogu. Eta batetik apirilaren 22an eskola bat doain eskainiko dugu AEKaren euskaltegi guztietan. Izan ere, jente asko hurbiltzen da korrikara euskararen alde, herri baten alde, mobilizatzeera, baina oraindik euskarara ez dira gerturatu, euskaldun euskaltzale dikotomia horretan, eta gonbita egin nahi diogu, oraindik euskararen aterpera etorri ez dan mundu guzti horreri, euskaltegiak zabalduko ditugu, eskola bat doain eskainiko dugu, jakiteko zer dan gure hizkuntza, zer dan euskaltegia, zer ikasi leiken, eta behintzat ez ezaguna izan leiken horrentzat aukera bat emon. Hortik aurrera gero ez da ekintza isolatu bakarra, maiatzaren 21an mintzodromoak antolatuko dituguz, batzuen kasuan izango dalako hizkuntza ikasten ari gara, badaukagu, ez daukagu norekin praktikatu, eta euskararen inguruan hausnartzeko gai batzuk planteatuko dira mintzodromoetan. Askotan ere muga izaten delako, ez bakarrik ezagutza, baizik eta erabilera ere. Praktika kolektiboei begira, korrikako edizio bakoitzean omendu bat hautatzen du, izan daiteke eragile bat, izan daiteke aurreko korrikan bezala mugimendu bat bere horretan, ez? Eta aurten, herrigora izango da omendua, euskarak bai, baina auzolanak ere batzen du korrikarekin herrigora. Zer nahi izan duzu bereziki azpimarratu? Bai, guk herrigorari begiratzen diogunean, askotan isla edo ispilua ikusten dugu, korrika berabe auzolanean antolatzen den egitasmoa da, egitasmo herritarrak, edo herritik sortuak dira biak alabiak, euskara erdigunean eta elikadura buruia betza. Orduan, nazio mailako ikuspegia eta izaera ere baditu herrigorak, orduan momentu polita iruditu zaigu 13 urte luzez egindako lana aitortzeko eta aldi berean bultzada bat emoteko. Korrika bosgorailu handi bat da gaur egun eta korrikaren bitartez txoko askotara zabaldu dezakegu herrigoraren mezua. Jente askok ezagutzen ez baldin badu ere, korrikaren bitartez ezagutzeko aukera. Omentzea bera bada formula, baina gainera herrigorako lagunak originalak izan dira zentzu batean eta jolas moduko bat proposatu digute. Bai, urtarriaren 31an egin genuen omenaldi ekitaldia eta bertan ikusi genituen lehenengo sorburutxo eta zainzurine. Eta martxoaren 19tik aurrera egunero ikusi ahalko ditugu, korrikarekin bat egingo dutelako, egunean behin aterako dira, eta ikuslei erronka ea non atera diren asmatzeko. Zentzu horretan, akaso ezago soberan, entzuleari gogora ekartzea aplikazioa erabiltzeko aukera duela honezkero ere bai, eta bertan adibidez, rigorako jolasaren nondik norakoak hobeto azaltzen duen bideo bat ere badagoela, indarra jartzen ari zarete ala ere, jendeak aplikazioa deskargatu dezan, ezta? Bai, egia da egunero bizi garela telefonoa eskuan, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina bada, gailu bat oso gure bizitzatan sartuta dagoena. Orduan azken edizioan ere, postua egin genuen APP-aren aldekoa, bertan ibilbideak ematen dituen aukera desberdinak ikus daitezke, ikusi leikez bebai, korrika momentu honetan non egongo dan, zuzeneko emisioa ere bertatik ikusi alda, eragile bakoitzak noiz hartuko duen lekukoa, eta tartean zuk aipatu moduan, bideokronikak egongo dira egunero, bideokronika horietan agertuko dira Orburutxo eta Zainzurine. Ez baduzue deskargatu honezkero, badakizue, etxeko lanak eginda iritsi martxoaren 19ra. Han hitz egin dugu atarratzez, baina helmuga ere garrantzitsua izaten da korrikan, eta aurten, badago jolas hori bilbidearen abiapuntu txikitxoarekin, baina iritsiera metropolian egingo duzue Bilbon. Bai, ohikoa da korrika bukaerak hiriburuetan txandakatzea eta 24ean Bilbori segokion.
eta horrekin aurrera egin dugu, guretzat garrantzitsua da gaur egun Bilbo ikusita, ze hiri erdalduna dan, askotariko hizkuntzak entzuten dira, baina euskerak zein toki txikia daukan egunerokotasunean Bilbon. Orduan, euskararen aldeko olatu eta herri gogo indar hori bertan erakustea oso garrantzitsua iruditzen zaigu, orduan gonbita, martxoaren 29an euskaldun da euskaltzale guztiei Bilbo betetzera, egun osoko egitarau oparoa antolatu da, eta espero dugu eguraldiaren lagun izatea. Ziur baiet, denok espero dugu hori. 7:20 aldean, sartuko da korrika Bilbora, non amaituko da, egitaragoa antolatu da, zer kontatu daiteke, zer ez? Bai, amaiera udaletxeko atarian izango da, azkenengo kilometroak hoi bezala Euskalgintzaren Kontseiluaren eskutik eta AEKaren eskutik izango dira. Aurretik, ohikoa dan moduan hezkuntza eragilek bateratu egingo dute, sindikatuek, alderdi politikoek, UEMak, udalbiltzak, guretzat oinarrizko eragileak direnak. Batuko ditugu azken 13etan, tartean Bilgune Feminista, Euskal Herria Hamaika Kolore, gure esku asko, ez? Eta amaiera hori udaletzeko atarian egingo da, mezua irakurriko da, eta gero, esan bezala, egun osoko egitaragoa. Musika aukera anitzak, askotarikoak, San Nikolas inguruan gune bat, Areatzan beste bat, familia gunea ere Herripa inguruan, Arriagan, herri kirolak eta bestelakoak, jantoki handia, aukera guztiak izango dira. Festa handi bat, aprobetxatuko dugu entzulei, esateko, naiz gunea ere bertan izango dela, eta batzuk 10 egunez eta 11 egunez egongo garela horre tabarra ematen, baina gero naizeko familia osoa izango garela bertan, Bilbon azkeneko egunean, horren ingurukoak ere kontatuko ditugu noski. Akaso atzetik aurrera hasi garelako, baina, oraindik eguntxo batzuk falta direnez, jarraitzen duzue korrika kalera ateratzen, aurkezten, Iruñan aurkezpen soziala egin zenuten, ostegun honetan Bilbon egingo duzue, zein da, apur bat, aurkezpen sozial hauen logikaz ez, prentsa aurreko arruntz bat ere ez? Bai, hori da, bagatoz, azaroaren erdialdetik ez, hainbat ekitaldi prentzaurreko agerraldi izan desberdinekin, ez? Baina, jende aurrean gauzak aurkezten, eta hauek biak badira azkenengo bi ekitaldiak edo. Iruñan eta Bilbon egiten dira, nazio mailakoak biak, eta batetik bada modu bat bidelagun ditugunak, gurekin tarte bat igarotzera gonbidatu, zehozer hartu bitartean, mezua gogora ekarri, zergaitik egiten ari garen 24. Korrika hau, zer dan Euskara gararekin zabaldu nahi duguna, tartean lekuko hartze berezi batzuk ere aurkeztu genituen aurrekoan Iruñan, eta, eskerrak emoteko momentua, ez? Babesa adierazten diguten horiei, eta elkarrekin topa egin eta 19 begira jartzea. Euskararen ezagutza unibertsala aldarrikatu zenuten Iruñean. Amaitzeko, Ane, korrika bere herritik edo bere auzotik pasatzen denean, lotxati espaloian begira hola xeharka gelditzen den horri, zer esan nahiko zenioke? Guztiak di beharrezko, ez? Batzuk modu batera erantzuten dugu eta jarraitzen dugu korrika, beste batzuk espaloian malkoari ezin eutzi egoten gara, noizean behin, txaloak ere ondo etorriak izaten dira, baina, egia da korrika babesteko eta parte hartzeko modu asko dauzela eta guztiak onargarriak eta beharrezkoak direla. Ane Lordik, animo, azkeneko lantxo horiekin. Laster ikusiko dugu elkar eta eskerrik asko gurean izateko tarte hartzagatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10 dira, gizon bat Tuluan, Kolonbian atxilotu dute 2020an Nafarroan salaturiko sexu eraso batengatik, ikerketa Tafallako epaitegi baten eskuetan da. Zaloa Badiola, egunon.
Egunon entzuleok, hala da martxoaren 7an atxilotu zuten gizona Interpoleko agentek estradizio helburuekin atxilotzeko nazioarteko agindua bete. Ondo esan duzun bezala, atxilotuak Kolonbiako nazioko fiskaltza nagusiaren esku utzi duten, naiz eta ikerketa Tafallako epaitegian egon, izan ere Espainiako agintariei entregatzeko izapideak egiten ari dira momentu honetan. Eta bestelako kontu bat ere 3 pertsona hil dira astearte honetako gauean Miranda de Ebron izandako sute batean hildako ez gain, ezbeharrak 5 pertsona zauritu utzi ditu, tartean 7 eta 11 urteko 2 adin txikiko sutea gaueko 11 laurden gutxiagoak aldera hasi da Euskal Herriko mugatik oso gertu dagoen Miranda de Ebroko udalerriko etxebizitza batean herriko erdigunean. Europa Presi udaleko iturriek eta larrialdi zerbitzuek jakinarazi dietenez 3 pertsona hil dira sutean eta beste 5 lagun ospitaleratu behar izan dituzte zauriengatik. Larrialdi zerbitzuetako langilek tokian bertan hartatu dituzte sutearen biktimak, bik berpizten saiatzen ari zirela galdu dute bizitza, azken hildakoak ospitalera iritsi ostean. Osasun zerbitzuek ospitalera eramandako pertsonen artean esan bezala 11 urteko mutil bat eta 7 urteko neska bat daude. Ez dago momentuz zaurituen egoeraren informaziorik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionean esan dezakegu, bi bilgailuren arteko istripua egon dela N1 errepidean gaur goizean Andoainen, ibilgailuak kendu dute errepidetik eta autopilaketak gutxituz doazela. Eta bestelako autopilaketak ere izan dira Donostian Bilboko norantzan izan den istripu batean G20 errepidean, hau ere amaituta eta esan dezakegu guztiz libre dagoela errepidea, bestelako arazorik ez errepideetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren eskutik. Eguraldiak kaskartzera egingo du asteazken honetan. Goizpartetik hasita, goizetik hasita da zeruan hodei asko izango da. Lehenbizi erdi eta goi mailako hodeiak izango dira. Ondoren goiz erditik aurrera hodei trinkoagoak sartuko dira eta goiz erdian jada zaparrada txikiren bate du beste izango da Kantauriar isurialdean. Ez era handirik ezala ere. Ondoren eguerdi aldera zertxoak giro lasaiago izango da eta ondoren arratsaldeko lehen orduan mendebaldetik barrena fronte bat iritsiko da eta frontenek euri gehiago ekarriko du. Zaparradak mendebaldetik ekialdera zabalduko dira. Gehien bat Kantauriar isurialdean botako du, ego isurian euri gutxi izango da, baina ipar isurian ere oso zaparrada txikiak izango dira eta orokorramentzat ez da euri askorik egiterik espero. Goizean ego mendebaldeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 2 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean, eta ego isurian 12 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz kostaldean, baina bereziki mendebaldean. Gauzi hauek orain artean nabarmentzekoak eskerrik asko Zaloa. Ero arte. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondorengo 2 orduetan, bigarren kafea zuekin, ondo segi, aio, egun politxa izan. Naiz irratia.